Barkatu, alde zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Ligatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Osasunak ezin izan du bere historiako lehen titulu handia jaso. Espainiako Kopa Gorritxoak ondo lehiatu ziren larunbatean eta bigarren zatian Real Madrid baino hobeak izan ziren, baina zurien bi jokalari brasildarrak Vinicius eta Rodrigo Nafarren amesgaiztoa izan ziren. Haiek esnarazi zuten Osasuna Kopa irabazteko ametsetik. Lehenaren bi jokaldi bikainek eta bigarrenaren bi golek zuriei eman zieten titulua eta baliogabe utzi zuten Lucas Torreren gola. Dagoeneko txapeldun ordeak etxean dira. Iruñean Osasunako jokalariak noaingo aireportura ailegatu dira eta bertan Sevillara joan ez ziren zaleen berotasuna eta eskerrona jaso dute. Andaluziara joandako zale askok gaur dute bueltatzeko eguna ere. Bihar izango da berriz Harreren eguna arratsaldeko 5 Iruñeko udaletxean eta 6 Nafarroako gobernuaren egoitzan esker eta harrera horiek atzo Kartujan isuritako malkoak gozatzeko balioko dieten Jagoba Arrasateri eta haren jokaleriei. Baita konturatzeko ere oraindik jabetu ez badira gauza handia egin dutela. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan kirol kontuak izpide. Osasunak ondo lehiatu du eta estu hartu du Real Madrid Espainiako Kopako finalean, baina zuriek irabazi dute titulua. Vinicius eta Rodrigo izan dira Gorritxoen amesgaiztoa, gogora ekarri ezagun partida. Kopako bestondoarekin hasi dute astea milaka Gorritxo zaletuk. Marea gorriak Sevillako karrikak blaitu zituen. Nafarrandana bero izugarria eta 11 kantu Sevillako ostatu eta karriketan barna. Aunitzek uztailaren 6 ematen zutela zioten. Aunitzek ere Giralda inguruko karrikaren bat Nabarreria plazarekin alderatu zuten. Izan ere, 25.000 zaletu Gorritxo, familia, adiskide eta ezagun Osasunaren sentimenduekin batu ziren. Kantuan lagun artean bihotza uzkurtuta eta emozioak guztiz bilduta. Gorritxoen memorietan hiltzatuta geratuko den bidaia 11 anekdotarekin. Inoiz antziko ez duten asteburu gogoangarria. Eta partiduari dagokionez, Osasunako 11koa borrokalari aritua zen ere, Real Madridek lehenbiziko gola sartu zuen apenas hasi eta minuto gutira. 57. minutuan Lucas Torrok berdinkataren gol paregabea egin zuen, baina Real Madrilen bigarrenak Gorritxoen esperantzak zapuztu zituen. 2-1 irabazi zuen Real Madridek norgehiagoka. Jente guzti ikusioten inor eta ezin eurei kopi eskaini, hor pixkate bera indotez, baina aldi berin zatu mogun arro bebai ez, arro taldiaz, arro afizinoiaz. Uste dute jokalariek partio hundi bat indabela, afizinoiek demostratu dela azte bukaera osun txapeldunek dizela eta hau da bidi ez, gaur momentu gogorra da, baina harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Porrotaren zapore gazi gozoarekin Gorritxoen bihotzetan Iruñarako buelta. Osasunak Espainiako Kopako finala jokatu zuen herenegun Sevillan, Kartu Castelloko futbol zelaian Real Madrilen aurka. Bada Euskal Herria Bilduk Osasuna animatzeko iragarki batzuk jarri zituen estadioaren kanpoaldean eta salatu du eraso egin dietela. Zehazki horietako bat puskatu egin dute eta bestean eta asesina idatzi duten. Larun bat goizean Sevillako udalak iragarki horiek entzeko eskatu zion Andaluziako gobernuari gainera. Sevillako udalak dio hauteskunde legearen kontrako
beharrezkoa dela iragarki hori. Horren arabera hauteskunde kanpainatik kanpo ezin delako publizitaterik egin. Iragarkiei buruz galdetutakoan baina Euskal Herria Bilduko iturriek adierazi dute karteletan ez direla botoa eskatzen ari eta egun hauetan Euskal Herrian badaudela Euskal Herria Bilduren eta bestelako alderdi batzuen kartel gehiago ere kalean. Izan ere, kanpaina aurreko azken asteburua izan da honakoa eta hainbat ekitaldi politiko jaso dira egunotan. Esaterako Euskal Herria Bilduren sorrearen parte hartu zuten 3 alderdietako ordezkariek hartu zuten hitza koalizioaren urteurrenan gogoratzeko ekitaldian larun batean Arkaitz Rodriguez, Eba Blanco eta Oskar Matutek hain zuzen ere duela 12 urte Areatzako holtzan izan ziren Martin Garitano Gipuzkoako aldu nagusi ohia eta Peio Urizar Eako idazkari nagusi ohia ere eta biak labiak egon ziren Bilboko ekitaldi horretan. Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiarena izan zen hitzaldi nagusia entzun. Ni konbentzituta nago. Datorren 28an gauza bera egingo dugu hainbat herri eta hirietan. Magia egingo dugu berriz ere hainbat eta hainbat herrietan eta negar egingo dugu. Zoriontasunak ematen duen negarra eta barre egingo dugu eta besarkatuko gara eta berriz ere datorren egunean aurrera egingo dugu. Horregaitik maiatzaren 28an behekoek irabaziko dute. Behekoek irabazi dute eta jai herritarra egingo dugu hainbat eta hainbat tokitan. Aldiz Andoni Ortuzar EAJaren Euskadi buru batzarreko presidenta izan da protagonista igande honetan Murgian egindako hauteskunde ekitaldian, hauteskunde deialdiaren aurrean mobilizatzaren garrantzia azpimarratu duan, bozetan asko dagoela jokoan argudiatuz. Maiatzaren 28an kontua ez da Sánchez edo Feijóo, Díaz Ayuso edo Bolaños, Yolanda Díaz edo Pablo Iglesias. Maiatzaren 28an gure gauzak daude jokoan, gure herriak, gure herrialdeak, gure zergak nolakoak izango diren, gure egoitzekin zer gertatuko den, gure kiroldegiak, gure auzoetako argiak, gure errepideak. Beraz, egun horretan, boto ematera ez doanak jakin dezala hori dena arriskutan jarriko duela. Bestadetik Euskal Herriko pentsioen mugimenduak manifestazioak deitu ditu maiatzaren 13ako hiriburuetan eta hilbereko 25erako Gasteizen Eskuinako gobernuari eta alderdi politikoei 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eskatzeko adi. Geroako kaltetuak plataformak deituta manifestazioa egin dute larunbat honetan Donostian. Geroa BGAE borondatezko gizarte aurreikuspeneko erakundari galde egin diote, aukera eman diezaiela beren prestazioak haiek nahi duten eran berreskuratzeko, ez bakarrik hileko errentan eta hori errazteko eskatu diote Eusko Jaurlaritzari. Hala ere oso kritiko agertu dira gobernuaren asmoekin. Plataformako kideen ustez, BGAEren araudia aldatu nahi du Jaurlaritzak egungo egoera legez sendotzeko. Halaber, sindikatu nagusien isiltasuna kritikatu dute.
Eta protestez zabiltzala aniztasun funtzionalaren sektoreko gaude gorabide Madres Mercenarias eta Aspace enpresetako batzordeek gaurko eta biharko grebara deitu dituzte langileak hitzarmenen blokeoa salatzeko. Borroka hau ez da hasi oin hauteskundie datozela eta hasi ginen, hitzarmena agortu zan momentutik hasi ginen hitz egiten, ez gara akordiotara heldu, eta bai, erantzunkizune eurei emoten dotxau, ze azken finean zerbitzu publiko bat emoten dugu. Esango nuke administrazioen duen utxune bat betetzen dugule, eta horrezegaitik gure lan baldintzak egin handi batien euren erantzunkizune da. Dugun azken bileratan egiten dozkue zen proposamenak berdin edie. Baten batek bateratu egiten dauz proposamen horiek. Eta da atxien dagoena dala aldundia. Eskatu ditugu bilerak hiruren artien eiti, hau da, enpresa, aldundia eta langileen arteko bilerak eta horrek ez da bez gure. Baina gero euren artien informazioe zuzentzen die. Gaur egungo errealidadien argazki bada, eta zein da argazki hori zaintza oso gitxi baloratuta dagoela. Aipatu dugu, momentu baten izen gariela ezinbestekoak, baina gaur egun ikusezina gariela. Eta gaizaldatuta, abiadura handiko trenaren aurkako borrokaren gaurkotasuna aldarrikatu dute asteburu honetan Iruñean, larunbat eguerdian abiadura handiko trenaren aurkako martxa zaratatxua egin zuten Iruñean, 30 urtez abiadura handiko trena oztopatzen batu lurraren alde lelopean, UPNren, Gero Abairen eta PSNren egoitzen aurretik pasatzen martxa alderdi hauek proiektuaren defendatzaile sutsuak direla salatzeko ikusi. Hogeita urtez, aritu izan gara Euskal Herri guzian HTren aurka. Iparraldean aspaldi ja borroka hau irabazia daukate, eta orain gu hemen jarraitzen dugu hegoaldean alik eta borrokaren kontra egiten, ez da? Obrak aurrera doaz, baina urte hauetan ez dute azpiegitura gelditu, bukatu ahal izan, eta aurreikusten da Euskal Autonomia Erkidegoan 10 urte tarratuko lukeetela oraindikan ere, eta Nafarroan inbertitzen nahi direnen kopuren arabera 30-40 urte, ez? Orduan borrokara batzeko eta borrokan jarraitzeko deialdia egiten diegu euskaldun guziei. Orain ordea Donostiara joko dugu, bertan baita Udane Arbeo lankidea lurrarekin lotutako berri gehiago gure ganatzeko. Eguerdion, Udane. Eguerdion guztioi. Tira, hasteko Donostian zaudela aprobetxatuta azken astotan izbide izaten ari da Zubietako erraustegia. Azken albista da 20 egun baino gehiagoz matxuratuta egon dela eta beraz ez duela elektrizitaterik sortu, ez da? Zein puntutan dago, Udane? Bai, alaxe da, pirilaren 14 Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere, matxura baten ondorioz beste behin geldirik dagoela esan nahi du horrek, eta jada segituan hilabete pasako da geldirik dagoenetik. Testuinguru honetan Zubietako erraustegiaren arduradun Jose Ignacio Asensiorekin izan da, eta azaldu digun matxurak gertatzen direla, leku guztietan gertatzen direla, baina horiek konpondu egiten direla eta kito. Dena den uste zuen maiatzaren 4 iragan ostegunerako martxan izango zela berriro ere, baina hondakinek egunero argitaratzen dituen datuetan ikus dezakegu oraindik ere matxuratuta dagoela, izan ere hondakinak bertan pilatzen ari dira, baina elektrizitaterik ekoiztu gabe ikus dezagun. Apiril erdialdetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik dagoela esan nahi du horrek. 20 egun baino gehiago daramatza horrela. Zubietako erraustegiaren arduradun Jose Ignacio Asensiok 11 esan dio matxurak gertatuko direla, baina leku guztietan gertatzen diren bezala. Matxura konpondu egiten direla eta kito. Era berean gaineratu digun laster izango dela martxan berriro ere.
Uste zuen maiatzaren 4an ostegunean hasiko zirela berriro energia sortzen, baina momentuz ez dago hori frogatzen duen daturik. Eguneroek hondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta horien valorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 orduro ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela 20 egun baino gehiagotik valorizazio energetikoa 0 da eta ez da emisiorik sortzen. Aurreko ostiralean osteguneko datuak argitaratu zituzten. Bertan ikus dezakegu 320,20 tona hondakin pretratatu zirela ostegunean, baina elektrizitaterik eta emisiorik sortu gabe. Hori ala Asensio ostegunerako konponduta izango zela uste bazuen ere, datuak ikusita oraindik matxurak jarraitzen duela esan daiteke. Horrek esan nahi du momentu Zaborra Zubietako instalazioetan pilatzen ari dela, matxura konpondu ezean zabor horrekin zer egingo den jakin gabe. Erraustegiarekin hasi zirenetik beste hainbat akats izan dira bertan. Besteak beste Labe Galdaretan bi errausketa linatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko goraberekin. Testuinguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitua egin delakoan. Horrez gain, Donostiako tren geltokiarekin ere bada eztabaida udane azken asteotan orain arte izan den tren geltokia eraitsi dute eta sinestezina da Ankora elkartearentzat zer da gertatu dena. Bai, alaxe da, morrua, samina eta trestura sentitzen ditu Donostiako balio arkitektonikoaren defentsan jarduten duen Ankora elkarteak hiriburuko tren geltokia eraitsi izanagatik. Eraikina bera babes planean babestuta dagoelarik dela diote elkartetik, Jaurlaritzak adierazi du berrereki egingo dutela, baina Ankora elkarteak adierazi du Jaurlaritzak bere garaian ere geltokia mantentzeko hitza eman zuela eta ez dutela bete. Edonola ere erreplika bat egingo dutela adierazi dute Jaurlaritzatik. Gogoratu behar dugu geltoki hau AHT-aren abiadura handiko trenaren geltoki berria izango dela eta Ankorak uste du eraista eta zerotik obrak egiten hastea errazagoa dela Jaurlaritzarentzat, horrela metro karratu gehiago izango dituelako eta 2 solairuko eraikina egin nahi dutelako. Entzun dezagun jarraian Ankora elkarteko Eneko Oronozkida. Guri sinestezina, sorpresa handia izan da, uste genuen, kasurik txarnetarikoan, fatxada mantenduko zutela, hori zioten behintzat, orain arte, eta ez genuen, espero, ezin dugu lertu, babes planean, babestuta balima dago, nolabait, baliotxoa da, eta horregatik mantendu egin beharko litzateke. Eta, kristona amorru bat, asamina eta tristura zenditzen dugu. Gaizadatuta arrantza zarrituko gara orain udanen. Aurten iaz baino 2 milioi kilo antxoa gehiago deskargatu dira Bizkaia eta Gipuzkoako portuetan. Konta iguzu zenbaterainoko eskaintza izango den aurten. Bai, iazko 3,9 milioi kiloren aldean aurten ia 6 milioi kilo antxoa jaso dituzte Bizkaiko eta Gipuzkoako portuetan. Jaurlaritzak argitaratu berri dituen datuen arabera 1,89 euroko prezioan izango da antxoa batez beste. Berdelaren kasuan 11,6 milioi kilo deskargatu dituzte portu hauetan, baina batez beste iaz baino merkeagoa izango da, izan ere 1,05 euroko prezioan izango da batez beste. Entzun dezagun jarraian Jaurlaritzako arrantza, nekazaritza eta elikagai politikako sailburu orde den Bitor Oroz sailburu ordea. Egiten dugun balorazioa oso positiboa da. Iaz garai hontan gutxi gorabehera 3.200 tona zian desembarkatuak, hau da, aurten antxoa gertuago izan dugu, haundiagoa izan dugu eta beraz gure flotak gure portuetan desembarkatzeko aprobetxatu du eta esan dezakegu aurtengo datuak oso positibotzat jotzen ditugu. Ondo da udane, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Eskertuei.
Honekin Donostiatik Gasteiza egingo dugu, izan ere Arana erresidentzia zaharra eskatu du berriro Arabako zaharren egoitzen egoiliarren senideen babestu elkarteak manifestazio baten bitartez. Espainiako gobernuak errefuxiatuentzako zentro handi bat egin nahi duan eta badira 5 urte babestu eskaera argi bat egin zuena. Mendekotasuna dutenentzako zentro publiko bat martxan jartzea Aranan. Babestu Gasteizek zenbait elkarretaratze egin ostean asteburu honetan manifestazioa antolatu du Gasteizen, Arana klinika mendekotasun dutenen pertsonentzako zentro publiko bat izatea lortzeko. Elkarteak gogораzi du duela 5 urte eskatu zuela eraikina. Horrekin batera Babestu Gasteizek bizi baldintza duinak eskatu ditu. Izan ere, azaldu dutenez, Alzheimerra dutenen pertsonetzako zentro oso egokia ardezakeela Arana klinikak. Gainera, azpimarratzen duenez, zenbait eraikin daude errefuxiatuentzako zentrorako. Eta Arana, Santiago, Arantzabela, Santa Lucia, Aranbizkarra eta Judimendi, hau da, Arana klinikaren inguruan dauden auzoak oso zahartuta daudela dio. Eta horregatik, ezinbestekoa ikusten du bertan zahar egoitza publiko bat egitea. 2022an Eusko Jaurlaritzara eraman zuen eskaera, baita Arabako Batzar Nagusietara ere. Hala ere, eskaerak ez zuen aurrera egin. Babestu Gasteiz mendekotasun duten pertsonen elkartea da eta proiektuaren aurkako zenbait elkarretaratze egin ditu azken asteotan. Horrez gain sinadura kanpaina martxan jarri du, 2000 sinadura bildu ditu dagoeneko. Aurreikuspenen arabera 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da Arana klinika. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadrako azalera. Eta magazinaren lehen atalarekin bukatu baino lehen kirolei helduko diogu bueltan, izan ere jaso diren azkenen bueltan hitz egiteko prest dugu kameraren beste aldean Ane Urkiri kirol kazetaria. Kaixo Ane, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Tira asteko Ane eskubaloiaz arituko gara, izan ere askorako eman dute azken egunek, zurea da hitza. Bai, ja denboraldiko azken txampan sartzen gea, eta dana erabakitzen da, bai gauza honak eta baitxa txarrak ere. Txarrenetik hasiko gea, oain dio matematikoki ez da narren bazuazok oso zeildaka maiari eustea, larumatian galdu egin zoan Granoillersen aurka Lasesarren 20 eta 26, eta oain dela astebete sortutako itxaropen hori beti honak irabazi ostean, pixkate zapustu da, ze salbazioa 6 puntura dake, eta 8 puntu gelditzen dira soilik jokoan, eta beraz, guzti irabazi beharko lukete Bizkaitarrek, eta Granoillersek edo beti honakek guztiak galdu orduan. Sorpresa handiegia behar lukez, mailari eusteko, eta beraz, hemen bukatzen da talde Bizkaitarraren ibilbidea lehen mailan, azken 3 denboraldiek arazo ekonomikoek inguratu dugu, eta azken 2 denboralditan lortu dugu maila mantentzia zailtasun horrei aurre eginda, baina oraingoan ezinezko izan da, eta saihestezina zintekeena ezin izan dugu, saihetsi naiz eta gogotik saiatu dira, jokalaixak, entrenatzaileak, gogoan hartu behar da duela pare bat hilabete argitara atera zeuen egoera, 11 hilabete kobratu gabe egon diala jokalaixak, entrenatzaileak bere aldetik ere dana jarri dugu eta kobratu gabe egon da azken urtiak, eta beraz, egoera zail bat, eta beraz, saihetxe zinaz irudiena, realitate bihurtuko da, urrengo astian, esan bezala, irabazten espaldin badeu, eta irabazten baldin badeu ere, beste emaitzek ere aldeko espaldin bara, laster jaitsiko da zugazo eskubaloi taldia. Alde positiboei behiratuta, beti honak urrats handi eman zoala salvazioari begira, irabazi egin zoan Grafometa Larriojaren aurka, denboraldia regularrian maila oso ona erakutsi duen Nafarrek, eta jaitsiera fazia gaizki hasi zeuen, Lasesarren galduta, eta horrek agian zalantza pixkat piztu zoa, baina etxian berriz sendo agertu dira, eta honek ere batentza sorpresa izan behar dana salvazioa lortzeko, beti honak ez kalapita handia gertatu behar da jaisteko. Eta bukatzeko, pantailan ikusten da bezala, Ibanon Alvarezen taldia, beraberak
finalerdia jokatuko deu, ligako finalerdiak, larunbatean galdu inzoan, Gijonen aurka, 30-31, baina aurreko hastian Gijonen bertan lortutako errenta handi hori, 10 goleko errenta hori, nahikoa izan zen finalerdietarako txartela lortzeko, eta larunbat honetan, Elxen, Alakanten, jokatuko deu finalerdietako lehen dabiziko partida, zeiterdietan. Irabazi eskeo, sekulako urratxa emango zen, naiz eta gaskan bermatu beharko doan finalerako pase hori, baina liga regularra lehen bukatziak badaka bere alde honak, eta esan bezala, Donostian erabakiko da finalerdia. Adi egon beharko gara orduan, eta horretaz aparte futbolari heldutan, nola moldatu dira Euskal taldeak azken jardunaldietan? Bai, futbolari lotuta bi hitzordu nabarmenduko nituzke, bata, pantailan agertzen da, bai, Nafarroan Realeko jokalaisei, Realeko bigarren taldiai, ikoera lortu dugu eta pasilloa egin zizuela, eta alderantziz Realeko lehenengo taldiak Bartzelonari egin zion pasilloa Liga Txapelduna izan dalako, Bartzelonako taldia, bertan dakau Irene Paredes Legazpiarra, eta porrota jaso zoan Realak, esperotako porrota 2-5, eta baina hori nabarmentzeko Bartzelona Liga Txapeldun dela, eta Realak merezitako txalo zaparrada eskaini ziola, Zubieta gaina bete izan, salez beteta egon zen, eta tira. Bi jardunaldi falta dira, emakumezkoen liga bukatzeko, eta bi jardunaldiren falta horretan borroka oso estua Alabesek edukiko doana. Demoraldik kaskara dobetxo, baina azken jardunaldietara bizirik iritsiko da, eta salbazioa ez daka bere eskutan, baina bai daka eskura. 2 puntuko aldia daka Villarrealekiko, beha doazken, Alabez doazken, Alamarekin berdin dute 19 puntukin, eta azken jardunaldia, hain zuzen ere Ibaian jokatuko den hemendik 2 astea, izango da Alabez Alama. Eta Villarrealek 2 partiduak galtzen badeu edo, espaldin badeu irabazten, eta Alabezek urrengo hastian beti zen irabazi edo puntu bat batu eta azken jardunaldixa irabazten baldin bareu, ez usteko emango deu eta demoraldi osoa zuluan egon ostean salbazua lortu aldeu. Eta beraz nik uste dut, baloratzeko dala bai, amoresto ala eman, Alabezek, Gabonetatik Juaristik zuzentzen dugu taldia, eta nik uste dut, aurrera pauso galante eman doala, ematezan kondenatuta zabala bigarren mailara. Eta bukatzeko salbazioa ja erdietxita dakana, Atleti da, beti zen aurka 2 irabazi zoan. Eta Atletikek ere, behintzat demoraldisa lasai bukatuko deu, eta esan bezala, gazte askok debutatu dugu, eta nik uste transizioako denboraldisa izan dela, eta gaina lau garaipen, azken txaponetan 4 garaipen jarraian erdietxe dituzte, eta behintzat sentsazio honekin izten dugu denboraldia Iraia Iturreik, eta hori ere ez da makala. Aipatu dituzun datozen intzordu importante horiek agendara gehituta bestekin batera, eta bukatze alderane Gurutze Fradersek brontzezko domina eskuratu du triatloiko munduko txapelketan, zer du hemen nabarmentzekoa? Bai, Ibizan jokatu zen distantzia luzeko triatloiko munduko txapelketa, eta Gurutze Fradersek 3. postu erdietsi zoan, bere lehen dabiziko domina da munduko txapelketa baten, eta 7. parte hartzia zakan, Ibizan, beak aipatu dugu, domina sekulako lorpena dela, oso lasterketa zaila izan zela eta sufritxu inzoala, baina azkenian hau lortzeko preparatu doala denboraldixa, eta beraz nik uste dut lorpen handia Fradesena, eta nabarmentzeko Helene Alberdi 6. helmugaratu zela, eta beraz 2 euskaldun lehen 10 artean munduko txapelketa baten nik uste dut oso lorpena handia dela eta balorian jartzekoa. Así que hemendik, zorionak batez ere Gurutze Fradersi, eta ikusten dugu, triatloiak badakala Euskal Herrian ez, bere jarraipena. Hala da bai, honekin hemen utzi behar dugu konexioan, mila esker, tartetxo hau eskaintza arrenta hurrengora arte. Plazer bat, gero arte. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaera, laster gara bueltan elkarrizketa nagusiarekin. Efizientzia energetikoa eukiko dugu hizpide, bereziki etxe bizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxe bizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nondik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak egin nahi ditugu, eta bereziki herritar guztiontzako irtenbide efizienteak bilatu nahi ditugu. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara.
12:30 iritsi berritan heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dago gurekin Gariko Itzgoikoetxea, UEMA, Udalerri Euskaldunen Mankomunitateko teknikaria, ondo etorri gurera. Eta hasteko justu iragan astean zabaldu zituen Nafarroako Estatistika Institutuak 2021eko euskararen ezagutza datuak, hor, nabarmentzeko edo titularra bazenola ez, azken 10 urteetan 2 puntu egin duen gora ezagutza mailak edo harrera mailak, nola erreparatzen diozue datu hori? Uste dute erakusten duela, Nafarroan batetik bilakaera positiboa dela, baina Euskal Autonomia Erkidegoarekin konparatzen baldin badugu, hazkunde hori nabarmen mantsoagoa dela, ezta? Uste dut oso kontuan izan behar dugula, Nafarroako lege egoera ere nolakoa den, eta bereziki hezkuntzan egoera zein den. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan D eredua da nagusi, batez ere belaunaldi berrietan, aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan eta bar. Nafarroan aldiz kontrakoa, Nafarroan badauzkago oraindik ikasle poltsa oso handiak, batez ere eremu euskaldunean eta eremu mistoan G ereduan ikasten dutenak, beraz euskara ikasgai ere ez dutenak. Beraz, belaunaldi berriek euskarari dakarkioten hazkunde hori nabarmen mugatua da Nafarroan. Euskararen legea edo, askoentzaren legea ditzen edioten hori hortxe dago, bereziki zonifikazioan eragina duena, eta honen mantentzeak, eta halako datuak ikusita, talderaketa hori eginda zer arrisku ekarri ditzake, Euskararen etorkizunari begira. Daukan arriskoa da nolabait, hazkunde hori nabarmen galgatzen duela, aipatu bezala, bauzkagulako Nafarroako eremurik populatuenetan, alegia, askotan eremuei begiratzen diegunen, eremu euskaldunak iparraldeko zatia handia hartzen du, baina biztanle aldetik eremu euskalduna da txikiena, gaur egun Nafarroako herritar gehienak eremu mistoan eta eremu euskaldunen bizi dira, areago Nafarroako euskaldun gehienak ere euskara ofiziala ez den eremuetan bizi dira. Euskararen ikuspegitik edo ikuspuntu soziolinguistikotik esango nuke eragina handiena daukana nolabait ezagutzaren bidez martxan jarri nahi dugun gurpil hori, alegia belaunaldi berriak euskaldun du, haien ondoren transmisioaren kate hori martxan jar dadila, hor daukagu benetako arazo bat, eta uste dut G ereduaren arazo hori mahai gainean jarria dagoela, Nafarroan orain euskararen plan estrategiko berrian ere gai hori mahai gainean jarri zen, gutxienez planteatuz G eredutik A eredurako salto eman beharko litzatekeela, gutxienez ikasle horiek euskararako eta euskal kulturarako gutxieneko hurbiltze bate izan dezaten, baina badakigu Nafarroako egoera politikoak ere ze arazo eta ze gora bera sortzen dituen euskarari dagokionez, eta oraingoz daukagun egoera hori da Nafarroako ikasle asko eta askok euskara ez dute ikasgai ere. Gainera, gertatzen da, aipatu dugu hezkuntza kasu honetan, Euskaren legea Nafarroan, baina tiraz beste Euskal Herriko beste lurraldetan ere egoera askotan antzekoak ematen dira, izan administrazioak erabakitzen dituenak, oin ere bat hor hezkuntza legea ez da, eta hor Euskaren bueltan ematen direnak, zer nolako eragina dute halako politika jarrerek Euskarekiko jarreran? Euskararekiko jarreretan esango nuke, gorabehera politikoek eragina handia daukatela, Nafarroan bertan ikusi dugu, aurtengo inkesta soziolinguistikoaren emaitzetan, Nafarroa oroar hartuta, gero sartuko gara udalerri euskaldunetan, baina Nafarroan oroan hartuta ikusi dugu kontrako jarreretan igoera bat izan dela, bai, hain justu ere, bagatu zenean, gobernuan aldaketa politikoa izan zen, aurreko agintaldian, eta hor ikusi genuen nolabait, orain arte euskararekiko aldekotasunik ez, baina kontrako jarrerarik ez zuten sektore batzuek ja agerian kontrako jarrera ere azaldu dutela, eta beraz oreka horretan mugitu beharra daukagu, nolabait nola ekarri jendea euskararen inguruko zera hauetara, eta aldi berean kontrako jarrerak nola ezalizatu, jakinda, egoera politiko askotan ez dela euskararen sustapenaren aldekoa, bereziki testu inguru jakin batzuetan. Jarrera bera aipatu dugula, zuek zazpigarren inkesta soziolinguistikoko datuak aztertu dituzue, eremu euskaldunei begira, kasu honetan zer nabarmentzen da gehien? Kasu honetan nabarmenduko genuke, jarrerari dagokionez, badaukagula sekulako potentzialitatea udalerri euskaldunetan. Udalerri euskaldunak aipatzerakoan ezagutzari buruzari gara batez ere, erabilerari buruz ere bai, baina jarrerari dagokionez ikusi dugu udalerri euskaldunetan bizi den populazioaren 95% dagoela euskara sustatzearen alde. Beraz hor, badaukagu uste dut indargune oso importante bat, kontrako jarrera azaltzen dutenak 2 dira, beraz kontrako jarrera udalerri euskaldunetan oso bazterrekoa da, eta horrek uste dut orue bat jartzen digula hizkuntza politika aurreratuak eta are aurreratuagoak ere egiteko. Nabarmenduko nuke gainera, jarrerari dagozkion puntu horietan oso adierazle importantea izaten da, herritar horrek euskaraz badakien ala ez. Normalean, euskaldunek aldekotasun handiagoa dute, erdaldunek aldekotasun txikiagoa dute. Hori udalerri euskaldunetan ere gertatzen da, baina uste dut nabarmendu beharrekoa dela, udalerri euskaldunetan bizi diren erdaldunek
gehienek euskara sustatzearen aldeko jarrera azaldu dutela. Beste eremu batzuetako erdaldunek ez bezala. Beraz, uste dut alde horretatik badagoela adostasun handi bat udalerri euskaldunetan euskara sustatzeko politika aurreratuagoak egiteko. Baina, ondorioei erreparatuta ez, joera horrek jarraituko duelakoan. Bai, jarrerari dagokionez, tendentziai esan positiboa duela euskaldunetan, bai? 81 lehenengo inkesta soziolinguistikoa egin zenetik, aldiro euskararen aldeko jarrera horrek gora egin du, bai euskaldunetan eta bai euskaraz ez dakiten herritarren artean, beraz, uste dut hor badaukagula aldaketa eta badakigu aldaketa demografiko baten erdian gaudela orantxe, baina aldaketa oraingoz behintzat ikusten ari gara, aldekotasun hori areagotzen ari dela. Eta horrek nolako oinarriak ezarri ditzakezek euskara sustatzeko politikei dagokienan, ez? Izan ere, agian precedente bezalako zerbait sortu daiteke udalerri konkretu hauetan, gero ez, beste batzuetan gertatzen direnei aurre egiteko edo. Bai, uste dut, udalerri euskaldunek askotan aipatzen dugu ez, motor papera edo traktore paper horri badaukatela, eta jarrerari dagokionez, jarreraren datu hori azkenean ez zaio herritarrari zuzenean galdetzen zu euskararen alde altzaude edo ez, baizik eta esaldi batzuk ematen zaizkie inkestan, eta baiezkoa, ezezkoa eta hortik osatutako tipologia bada. Esate baterako hizkuntza aipatu dugu oraintxe bertan. Gaur egun udalerri euskaldunetan herritar gehienek euskarazko irakaskuntzaren aldeko hautua egiten dute, bai? 81 baziren, elebietako irakaskuntzaren aldea azaltzen ziren herritarrak, gaur egun hezkuntzan esate baterako udalerri euskaldunetan oso edatua dago hezkuntzan euskarazko hautua egitearen aldeko hori. Berdin, administrazioari dagokionez, herritarrei galdetzen zaie administrazioan sartzeko, euskaraz jakitearen, zerbitzu euskaraz jasotzeko eskubidearen eta inguruan, horre ere aldekotasuna oso handia da, beraz. Espero dezagun, gainerako eremuetan ere ezagutza zabaldu ala, erabilerak gora egin ala, nolabait gainerako udalerriak ere udalerri euskaldun bilakatzen doazen eran, jarrerak ere egingo duela gero eta alderegoa. Bai, ez. Eta gainera hor, datuak aztertzerakoan eremu euskaldunak eurak ez, modu ezberdinan aztertituzu, eta hor bai kezka batzuk nausitu zaizkizuela eremu euskaldunenen artean, nolabait esatearen hor zeintzuk dira. Bai, hori da, egia da, UEMak azken urte hauetan askota emai gainen jarri duen errealitate bat, gutxi asko berretxi egin duela inkesta soziolinguistiko honek, ezta? Euskal Herrian nolabait esan da, bi joera orokorre dauzkagu, bai? Inguru erdaldunenetan, batzuetan azkarrago eta bestetan mantxoago, baina euskararen ezagutza gorantzari da. Erabilerak ez du horren beste gora egiten egiturazko arazo batzuk dauzkagulako, hori erabilerara eramateko. Aldiz gertatzen ari zaigu euskaldunen dentsitate handiagoa dagoen udalerrietan, horietan tendentzia negatiboak ikusten ari gara, eta egin dugun azterketa honetan ere hori xebera ikusi dugu. Udalerri euskaldunetan ere, nolabait udalerri euskaldunak soilik hartuta ere, bi joera horiek oso nabarmenak dira. Udalerri euskaldunetan erdaldunenak direnak gero eta gorago datoz, bai ezagutzari dagokionez eta bai erabilerari dagokionez. Aldiz, udalerri euskaldunetan euskaldunenak, arnasguneak izendatzen ditugun horiek, horietan ikusten ari gara oraindik ere jaitsiera zantzu nabarmenak daudela, bai. Inkesta honek iradokitzen digu jaitsiera hori moteltzen ari ote den, alegia aurreko hamarkada biekin alderatuta frenatzen edo hasi ote den, gainbera hori, baina oraindik gainbera izaten jarraitzen du. Ez, eta lehen, justu ez, udalerri euskaldunak motore diren hortaz hitz egiten aritu garela, halako joera honek ez, zer ondori zaintzake edo tira zer arrisku? Bai, ondorioan ikusten du nahiko nabarmen geratzen ari dela nolabaiteko konbergentzia bateragoa zela. Alegia, arnasguneak erdalduntzen ari zaizkigu, beste udalerri euskaldunak gero eta datu soziolinguistiko hobeak ematen ari dira, eta nolabait konbergentzia baterako joera bai nahiko nabarmen ikusten da, bai. Horrek ondorio gisa, txamponaren bi aldeak dira, ezta? Batzuk euskalduntzen ari zaizkigu, besteak erdalduntzen. Uste dut hor, alderdi batetik, baino gehiagotatik erreparatu behar diegula, bai. Batetik, arnasguneek daukaten garrantziari, batetik garrantzi simbolikoa, euskera normalizatuen eremu horietan dagoelako, eta horrek ikuspegi simboliko batetik ere indar handia daukalako, baina simbolikotik bakarrik, bai? Gaur egun, udalerri euskaldunetan populazioaren gutxiengo bat bizi da, gero eta gutxiago gainera, pisu relatibo galtzen ari dira, euskaldunen artean ere gutxiengoa bizi da udalerri euskaldunetan, gainerako eremuetan zorionez, gero eta euskarazakien jende gehiago dagoelako, baina aldi berean erabilerari begiratzen baldin badiogu, udalerri euskaldunek hor bai benetako pisua badaukate. Zergatik? Iztunen ezaugarriengatik, alde batetik, iztun horiek lehen hizkuntza euskara dutelako, dentsitateak aukera ematen dileko euskaraz egiteko, beraz hor badago ekosistema bat euskararen erabilera errazten duena, eta gaur egun gutxi asko
euskeraz egunerokoa, euskeraz egiten dutenen ia erdiak udalerri euskaldunetan bizi dira. Beraz, alde horretatik uste dut, garrantzia ez dela simbolikoa bakarrik, simbolikoa ere oso importantea izanik ere, baizik eta praktikoa, euskeraz benetan egiten duten populazioaren zati handi bat, udalerri euskaldunetan bizi dirako. Beraz, honen lako eragina dauka hizkuntza gaitasune ameran, ez da nolako loturak dauden hor? Bai, gaitasunari dagokionez, uste dut importantea dela bereiztea, euskararen ezagutza eta gaitasun erlatiboa, alegia. Gaur egun, salbuespenak salbuespen, euskaldun heldu gehienok, umeak aparte utzita elebiduna gara, beraz, gaztelaniaz, frantsesez edo beste hizkuntza batzuetan ere badakigu, eta elebidun garen momentutik aukeraketa bat dago hemen. Aukeraketa izan daiteke inertzia pertsonalen araberakoa, testu inguruak baldintzatua, inguruak baldintzatua eta bar. Autu pertsonalari dagokionez, importantea da gaitasun erlatiboarena. Zu izan zaitezke elebiduna, baina hizkuntza batean erosoago moldatu, beste batean erosoago moldatu. Udalerri euskaldunetan eta bereziki arnasunetan daukagun indargunerik importantena da, udalerri euskaldunetako euskaldun gehienek euskeraz aixiago egiten dutela, gaztelaniaz edo frantsesez baino. Eta horrek berak abia puntu egoki bat jartzen digu erabilera hori errazteari begira. Zehari zaigu gertatzen gainerako eremuetan, bereziki belaunaldi berrietan ari gara salto egiten, euskararen ezagutza nabarmen edatzen ari da, inguru askotan, lehen aipatu dugun bezala ez abiadura berean leku guztietan, baina momentu honetan batez ere belaunaldi berrietan badaukagu jende multzo handi bat, euskara bigarren hizkuntza gisa ikasi duena, erosoago moldatzen dena gaztelaniaz eta frantsesez, eta areago inguruak berak ere horretara eramaten ditu, inguruan euskeraz dakitenak ez direlako denak, mugatua delako euskeraz egiteko aukera bera, eta inguruan ere apenas entzuten delako kasu askotan euskera ugari. Beraz, alde horretatik uste dut gaitasunarena oinarri badela, uztartu behar dena testu inguruarekin eta euskeraz egiteko beste egokiera batekin. Horrez, belaunaldi ezberdinak aipatu dituzula, ez nolako lotura nabarmenak edo agertzen dira ez gaitasuna eta belaunaldien artetik, edo tira ez dakian beste datu batzuek ere ematen dute zer pentsatzeko belaunaldien arteko joeretan. Bai, belaunaldien arteko datu dagokienez, udalerri euskaldunetako joera, oroar, Euskal Herriko joeraren antzekoa da, bai? Zenbat eta gazteago, euskeraz dakitenen ehuneko handiago, eta udalerri euskaldunetan unibertsalizaziotik oso gertu gaude, bai? Inkestak eman dizkigun datuen arabera ehuneko 80 gora dira euskaldunak, 25 urtetik berako populazio hartzen baldin badugu. Eta kontuan izan, inkesta soziolinguistikoaren kasuan 16 urtetik gorako herritarrei buruz ari garela, bai? Zentsuak ematen dizkigu hortik berakoei buruzko datuak, eta oro har joera antzekoa da, bai? Unibertsalizaziora iristen ari gara, horrek berak, lehen aipatu dugun hizkuntza politikari dagokionez, mai gainean jar ditzaken aukera berriekin eta bilatu beharko ditugun bide berriekin. Adinari dagokionez, esandakoa zenbat eta gazteago euskararen ezagutza handiagoa, adinean goragoa zela berantz egiten du euskararen ezagutzak salbuespen batekin, bai? Adinekoetan pixka bat gora egiten du oraindik, euskararen gainberaren aurretik edo jaiotako populazioa delako. Momentu honetan utxune nagusia non dago, askotan umeak eta gazteak aipatzen ditugu, inkestako datuek oso argi erakusten digute, momentu honetan utxune nagusia helduetan daukagu. 50 urte inguruko biztanlerian daukagu utxune nagusi bat. Eta uste dut, multzo horri oso harretaz begiratu behar digula batetik oso belaunaldi zabala delako. Alegia, guk hartzen ditugunean 15, 24, 35, 35, bai, adintalde horiek egiten ditugunean denak multzo edo neurri bereko barrak egiten ditugu, baina ez da jende kopuru bera bizi, nolabait adintalde bakoitzen. 50, 64 adintartea, oso adintarte zabala da, baby boom garaian jaiotako umeak ere hor daude besteak beste, adintalde zabala da eta gizartean pisu handikoa. Bai, ikusten baldin badugu, berdintzait, politikariak gizartean itzala handia dutenak, bai, adintalde horretan jende asko dago, beraz, jende asko, eta gizartean eragina handia daukan jendea. Uste dut, hor badaukagula, gazteekin eta umeekin lan egin beharko da noski, baina helduekin ere hasi beharko dugu lanean. Zergatik galdetu ezkero ez horre badituzu identifikatuta arrazoi batzuk talde horretan edo adintarte horretan alaxe alako datuak agertzeko? Ikusi beharko genuke esate baterako euskarazko hezkuntza edatu zenean adintalde horrek zenbateraino hartu zuen nolabaiteko olatu hori, eta ikusi beharko genuke baita ere helduen ikuspegitik begiratuta zenolako indarra daukagun euskaraz ikasi ez duten sektore horiek helduen euskalduntzera ekartzeko, bai? Helduen euskalduntzeak lan handia egin du, baina askotan erabilerari buruz hitz egiterakoan ezagutza bera ere ahaztu egiten zaigu, eta ezagutzan helduen euskalduntzean oraindik inbertsio handia egin behar da herri honetan. Kontu izan, gutxi asko, Euskal Herritarren ehuneko 40-45 erdaldun elebakarrak direla, euskara ez dutela ulertu ere egiten. Eta hoien multzo nagusia ez dago gazteetan eta umeetan, hoien multzo nagusia helduetan dago.
Beraz, transmisioarekin ere honek badu zer ikusirik, horra aparte ez, transmisioa ere aztertu egin duzuela, zer duzuen nabarmentzeko. Transmisioari dagokionez, uste dut, lorpen batzuk mai gainean jarri behar direla, bai? Eta lorpen nagusia da, euskeraz dakiten gurasoek euskera transmititzen dutela. Beraz, hori oso orube importantea da, euskeraren etorkizunari dagokionez, eta nabarmendu beharko genukena, eta gure buruari aitortu beharko geniekena, eta Euskal Herritarrei, Euskaldunei aitortu beharko genieken kontua da. Aldi berean, inkesta honetan ikusi duguna da, transmisioaren autu hori testuinguruak ere baldintzatu dezakela. Zer esan nahi dut honekin? Hartzen bali baditugu euskararen transmisioa nolakoa den gurasoen ezagutzaren arabera, udalerri euskaldunetako datuak, Euskal Herriko datuak baino zertxobait hobeak dira. Alegia, bi gurasoak euskaldunak izan da egiten den transmisioa, edo gurasoetako bat euskalduna eta bestea ez, edo gurasoetako bat euskalduna baina bigarren hizkuntza duena, bai, tipologia guztiak hartzen bali baditugu, udalerri euskaldunetako transmisio datuak hobeak dira, bai? Zentzua dauka. Testuinguruak zertara bultzatzen du herritar bat, bai? Inguruan euskara asko ikusten baldin badu, nolabait euskara arnasten baldin bada inguruan, horrek berak ere bultzatzen du euskararen transmisioa, bai? Testuingurua ez baldin bada hain aldekoa, horrek berak transmisioa ere trabatu dezake. Aldi berean, transmisioari dagokionez kontuan izan beharko genuke, euskara ez dakienak euskara apenas transmitituko duela etxean, bai? Jarrera transmititu dezake, eta hori ere oso importantea da, guraso erdaldunek egin dezaketen lan hori, baina kontuan izan behar dugu, transmisioan zenolako arazoak izan ditzakegun gurasoen hizkuntza gaitasunari eta ezagutzari dagokionez. Lehen hizkuntza bezala euskara duena gero erabileran ere ez, argazkia antzeko izango da. Ikusten dugu, erabilerak badaukala lehen hizkuntzarekin lotura bat, nolabait azkenean aldagai hauek denak elkarrekin uztartuta daudelako, bai? Etxean euskara jaso izanak esan nahi du etxean euskaraz egiteko aukera izatea, etxean euskaraz egiteko aukera izateak erabilerak alegia esan nahi du gaitasuna hobetzea, beraz elkarrekin oso lotuta dauden aldagaiak dira, eta lehen hizkuntzari dagokionez, askotan interesa edo harridura sortzen duen gai bat izan ohi da, bai? Nolabait euskararen ezagutza gorantzoa eta euskara lehen hizkuntza dutena gero eta gutxiago dira, bai? Zergatik gertatzen da hori? Hor uste dut, arretaz begiratu behar diegula batez ere belaunaldi berrietan gurasoen tipologia nolakoa den. Esate baterako, gaur bertan Eustatek eman ditu 2022ko jaiotzen inguruko datuak, bai? Erkidegoan 2022an jaiotako umeen ia herenek jatorri atzerritarreko gurasoak zituzten. Beraz, hoiek apenas transmitituko duten euskara, beste hizkuntza batzuk izango dituzte, gaztelania, frantsesa edo dena delako hizkuntzak, bai? Beraz, lehen hizkuntzaren aldagaiak besteak beste horrekin ere badauka lotura, bai? Zein da gurasoen tipologia, zein da azken urteetan jaiotzen ari diren umeek etxean daukaten tipologia, eta beraz, alde horretatik transmisioari ere begiratu beharko diogu, beti ere jakinda, zorionez, euskeraz dakiten gurasoek euskararen transmisioa oso modu nabarmenean egiten dutela. Eta azterketa hau egin da, tiraz, UEMara ere behin gutxi ez, udalerri gehiago batu dira, ez? Zifra bintzat badoa handitzen ez, zer, bueno, hori, aipatu dituzun kontu guzti hauek aintzat hartuta, zer argazki orokor egin genezake Euskal Herriko egoeraz? Argazki orokorra nolait, udalerri euskaldunei begiratzen baldin badiegu, bueno, jaitsiera oso nabarmen batzuetatik gatoz, jaitsi horiek geratzen hasten diren, baina nolabait udalerri euskaldunen barruan dauzkagu oso tipologia diferentetako herriak, bai? Batetik arnasguneak, ingururik euskaldunenak, nun euskara eguneroko hizkuntza sendoa den, horietan gainberak ikusten ari gara, bai? Eta uste dut, UEMak azken urte hauetan mahai gainean jarri duela gai hori, eta badugula, hasi garen bideoiek sakontzeko beharra, arnasgunen gaia problematizatu, eta arnasgunetan gertatzen ari denaren kontziente izan eta politika propioak egiteko beharra, eta aldi berean baduzkagu udalerri euskaldun, gero eta gehiago nolabait udalerri euskaldunen klub horretara iristen ari direnak, ez? Aipatu duzu, azken UEMan sartu diren herriak, Hernani, ez da? Behar bada, populazio handiko udalerri bat, eta pixkanaka gorantz datorrena, bai? Momentu honetan ja, euskaldunen indize 70%ko langa hori gaindituta, baina udalerri euskalduna izan arren, arnasgun ez diren udalerriak, bai? Horietan, gaztelaniak badaukalako egunerokoan presentzia handi bat, kalean presentzia handi bat daukalako, etxeetan ere bai, gure helburua izango da beraz, horiek denak gora ekartzea, eta udalerri euskaldunetarako berariazko politikak egitea. Bai, uste dut, askotan euskararen egoerari buruz hitz egiten dugunean irakurketa orokorrak egiten ditugu, eta beharrezkoa da hori, inkesta soziolinguistikoak esate baterako Euskal Herri osoko argazkia emango digu horki, baina uste dut, horrez gain importante dela tokian tokiko irakurketak, udalerri tipologian araberako irakurketak ere egitea, tendentziak ez direlako berberak leku guztietan, eta beraz, egoera berbera ezpada, tendentziak ere berberak ezpadira, hizkuntza politiketan ere egokitzapenak egin beharko ditugulako tokian.
Baina alako gaiak agian gizarteratzerako orduan justu ez, Euskaraz gabiltzanean, ere euskaldunenetan agian asignatura hori ez, pasata bezala uzten dugu herritarrek. Askotan gertatzen zaiguna da, bai, nolabait oso irudi arrosa izan ohi dela, arnasgunei eta udalerri euskaldunei buruz, bai udalerri horietan bertan, eta bai esango nuke beste inguru batzuetan ere, nolabait uste izaten delako inguru horietan euskera salbu dagoela, ez dagoela hizkuntza politika egin beharrik, eta hamarkada hauek erakutsi digute, bai, 2 hamarkadatan nolabait biztanleria aldaketa batzuek ekarrita, hirigintzaren boom batek eraginda, gizartean izan diren bestelako aldaketek eraginda, pantailak ere hor dauzkagu, bai, ikusi dugu 2 hamarkadatan zenolako udolustea gertatu daiteken hainbat udalerritan, bai. Beraz, orain bagaude esango nuke, ikusi beharreko edo zer gertatzen den ikusi beharreko garai batean, bai. 2021 bateko inkestak erakutsi dugu jaitsiera hori gelditzen ari ote den, baina aldi berean baduzkagu mai gainean erronka oso importante batzuk, udalerri euskaldunei dagokienez esate baterako momentu honetan, eta lan jaiotzak aipatu ditugunez, badakigu jaiotza kopuruak berantz ari direla, horrek udalerri euskaldun askotan, udalerri txikiak direnez, esan nahi du, zerbitzu publikoak mantentzeko arazoak izan daitezkela, alegia hurrengo urteetan zer gertatuko da udalerri euskaldunetako ikastetxeekin esate baterako. Orain 2 hamarkada antzeko egoeran egon ginen, biztanleria bera egiten hasi zelako, jaiotzarik ez zegoelako, eta hor herri askotan hartu zen autua izan zen, tira, jendea ekarri behar dugu, etxeak egin behar ditugu, eta erakarri behar dugu beste inguru batzuetako jendea. Nolabait, bizi irauteko estrategia bat ere izan zen, bai? Uste dut, erakutsi digula autu horrek, bere onurak izan da ere, hizkuntzaren ikuspegitik badituela bidesari batzuk. Hainbat udalerritan bidesari horiek nabarmenak direlako oraindik ere. Beraz, uste dut, aurrektik gertatutako horrek erakutsi behar digula zein izan behar duen baita ere, aurrera begira gure pausoak nondik nora jo behar duten ez da. Eta uste dut, hor lehentasunetan, hau hizkuntza politikatik haragokoa da, nolabait, udalerri euskaldunetako biztanleek izan behar dutela modua bertan eroso bizitzeko. Udalerri euskaldun horiek izan behar dutela beste inguru batzuek bezain bizigarri. Esan nahi dut, zerbitzu publikoz, azpiegituraz, eta ondo hornituta egongo diren udalerriak izan daitezela, eta belaunaldi berriek, euskeraz gehien egiten duten belaunaldi berri horiek, izan dezatela udalerri horietan bizitzeko aukera. Ez bintzat egia da edo ematen du ez, telebista pizte ditugunean edo eta periodikoak zabaldu eta barrak herritarrak badiela konstiente ez, apur bat ataka estuan badela egoera ez, ikusi ditugu justu ez, azken urtean behintzat ez, pila bat mobilizazio izan edo eragile ezberdinen sorrerak ere ez, apur bat egoera aldatzea bira horrek esperantzaen hitza, baina tira ez, hortik ere badu. Kezkak mai gainean badaudela, ez? Patu ditugun zerbitzu publikoekin lotuta esate baterako, oraintsu ari gara azterketa bat prestatzen osasun zerbitzuaren egoera nolakoa den, eta ikusi dugu Nafarroan esate baterako udalerri euskaldunetan pediatra falta ikaragarria daukagula. Horrek esan nahi du, zerbitzu publiko horiek udalerrian bertan ematen ez direnak, beste inguru batzuetan ematen direla, eta nolabait herritarrei zerbitzu hori ere mugatu egiten zaiela. Beraz, alde horretatik uste dut, ikusi behar dugu, osasunean esate baterako ze egiturazko arazo ditugun, baina egiturazko arazo horiek nola eragiten duten inguru batean eta bestean, bai? Horrek azkenean herrian gertatzen denak, herriko giroak, herriko egoerak, gorabera demografikoek, herrian gertatzen den horrek azkenean eragin handia daukalako hizkuntzaren egoeran, bai? Askotan zenbakiei buruz ari garelako eta gorabera eta grafiko hau eta beste, baina azkenean pertsonei buruz ari gara hizketan, beraz, gorabera demografiko horiek, jendearen joan etorriek, eragin oso nabarmena daukate hizkuntzaren egoera. Eta bukatzalderaz, hizkuntza politiken beharra ez, agian azpimarratu gu elkarrizketan zehar, ala ere gauza konkretuei begira edo ez, takidan epe laburrago batean behintzat ez, ematik zer da gehien falta motatzen duzuena, edo zer neurri ikusten duzu ez, hartu alko litzatekeela hori, epe labur batean. Uste dut, arestian aipatutako hori ez da, nolait, askotan pentsatzen dugu hizkuntza politika euskera sailetatik egindako politika soili dela, baita, hizkuntza politika sail guztietatik egiten da, administrazioko sailetatik, gizarte eragiletatik, alegia euskerarekin edo euskalgintzarekin loturarik ez duten eragiletatik ere egiten da, bai. Uste dut daukagun erronkarik importantenetako dela zeharkakotasun hori nola jorratuko dugun. Alegia, hezkuntza legearen eztabaida hor dago, eta horrek noski hizkuntzarekin badauka lotura bat. Oraintsu onartu berri da kontsumitzaileen eta erabiltzaileen legea. Horrek hizkuntza politikarekin badauka lotura bat. Landa garapeneko legeak onartu dira oraintsu Eusko Legebiltzarrean, horrek ere hizkuntza politikarekin badauka, bai? Lurralde planak egiten direnean, etxebizitzak egiteko planak egiten direnean, horrek ere lotura estua dauka hizkuntza politikarekin, bai? Nolabait uste dut falta zaigula zeharkakotasun hori benetan
jorratzea, hitzetatik harago meretako zeharkakotasuna kontuan hartzea, eta udalerri euskaldunei dagokienez, udalerri euskaldunen berezitasunak kontuan hartzea, araudi horiek egiten direnean esate baterako, udalerri euskaldunen garapena ere hor zentroan egon dadin, eta irizpide hori ere kontuan har dain. Ez da, hasteko euskarak transbertzala behar duela onartzea. Oso ondo, Garikoitz, mila esker, aurrekin tartetxo hau hartzaren, gertutik jarrituko ditugu eskuartean dituzuenak, beraz, horixe mila esker eta hurrengora arte. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara.
Ordu bata iritsi dela heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Estil Noes eta Carlos Renedo. Ondo etorri. Eguerdion. Gurera. Eta hasteko hauteskunde kanpainaz edo ibiliko gara, izan ere tira ez azken asteburua izan dugu justu ez, kanpaina ofizialki hasi baino lehen, hainbat ekitaldi jaso dira, baditugu horre besteak beste, ez astunetan bai izan direla protagonista agian Euskal Herria Bildutik Arnaldo Otegi, baita ere Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarretik adierazpenak egiten, beraz, entzun ditzagun biak eta helduko diogu. Maiatzaren 28an, kontua ez da Sánchez edo Feijóo, Díaz Ayuso edo Bolaños, Yolanda Díaz edo Pablo Iglesias. Maiatzaren 28an, gure gauzak daude jokoan, gure herriak, gure herrialdeak, gure zergak nolakoak izango diren, gure egoitzekin zer gertatuko den, gure kiroldegiak, gure osoetako argiak, gure errepideak, beraz, egun horretan, boto ematera ez doanak, jakin dezala, hori dena arriskutan jarriko duela. Ni konbentzituta nago. Datorren 28an, gauza bera egingo dugu hainbat herri eta hirietan. Magia egingo dugu berriz ere hainbat eta hainbat herrietan. Eta negar egingo dugu. Zoriontasunak ematen duen negarra. Eta barre egingo dugu, eta besarkatuko gara, eta berriz ere datorren egunean aurrera egingo dugu. Horregaitik, maiatzaren 28an, behekoek irabaziko dute. Behekoek irabazi dute, eta jai herritarra egingo dugu, hainbat eta hainbat tokitan. Tira ez dakite orain arte nola ikusi duzuen kanpaina aurre aldi hau, joerariko lan agian ez dakit beste urte batzuekin alderatuta nabarmentzeko duzuena? Nik uste dute alde batetik kanpaina harri ikusten dela nahiko gogorra izango dela, bintzat egun hauetan ikusi ditudan diskurtsoak dira nahiko erasokorrak, Ortuzarren kortea justu hemen, izan da asko ez eraikitzaileagoa eta nik uste dute bat natorbearekin asko dagoela jokoan uda hauteskundeetan, baina beste korte batean zuzenean kontra egiten zuen Bilduren kontra eta aurre kanpaina izateko nahiko programa inguruan hitz egin beharrean guztu gaudela beste parametro batzuetan hitz egiten. Nik hor bai ere aipatuko nuke eta uste hor jarri den kortean Andoni Ortuzarrek ere transmitetzen duela, badagoela ere beldur bat abstentzioari, aurrek usten da abstentzioa oso altua izango dela, eta ikusiko dugu horren eragina. Eta gero, bentsat aipatzagatik ere bai, ikusita ja aurkeztu dira zerrendak, berriro ere ikustea ez, balde batetik emakumeen presentzia eren bat dela, gero zerrendak izan behar dira parikideak legeagatik, baina egia da zerrenda buruak begiratuta, oraindik ez, eren bat dira emakumezkoak, eta hori ere bai, adierazten du oraindik gaudela oso urrun, parte hartze paredekide baten inguruan. Carlosek egin duen, beak eta, ia hildo beretik joan nintzen, alde batetik, baina bai gero pentsaten, zer esan duten eta nola bideratu egin duten bai Arnaldotek eta baita Ortuzak nola hitz egin duten herriari egia da, urrengo hauteskundeak eta beti ere, herriko hauteskundeak direnean eta autonomikoak direnean, desberdin, eta baita ere Euskadi mailan oso modu desberdinean bozkatzen da. Eta horrek bai estatuan konparata. Eta niretzako hori da heldutasun mail bat. Bozkatzen dela, segun eta zein irizpide bideratzen dira. Ez dela adibidez beti ateratzen hau eta hau beti bezkatzen dudalako, eta uste dut horretarako garrantzitsua dela egiten dugun hausnarketa maila eta baita ere heldutasun maila. Hori alde batetik egia da, herri bakoitzak mundu bat dela eta espresuki nik bizi izan dodan nire herrian, bizi izan dodan ibilbidea
partiduei begira asko aldatu egin dela, ezta? Ni adibidez Barakaldokoa izanik, betidanik, ezta? Eta kazikismo hori egon da bereziki zentratuta PSOEn, eta guztiz aldatu egin da jokaera, eta orain eskezu entzuten dozu, ezte? Herri mailan, eta orain, ezta? EAJ dagoela, ezta? Buruzagitzan, eta segurenik berriz ateratu egin dela. Eta nola aldatu egin den horrelako Barakaldo oso eskerreko, eskualdeko herri bat, non egon zen migrazio asko, non zeuden faktore oso desberdinak, ekartzen dizutenak, adibidez horrelako partido, nazionalismoarekin lotutako partido horiek ez zeukatela, horrelako biderik, eta ikusi egin da nola aldatu egin diren gauzak. Orduan oso garrantzitsua da, honetara zentratzen garenean ikustea eta aztertzea alde batetik herria, egia da dagoela beste aldetik, dagoela Euskadi mailan beste giro bat, aldaketa batzuk, eta egia da pultzadak markatuko egingo dituztela, baina hor bai Ortuzak eta Zautegik, logikoa da, haien partidua begiratzen die, ezta? Eta horregon beti ere ez dute aipatuko kanpoan gertatzen denaz, eta haientzako eta haien interes propioerako nahi dutena da hemen begiratzea, eta ados nago, hemen begiratu behar dugula. Baina bestaldetik egia da kanpoan gertatzen dena, da Madrilen gertatuko dena, ez dakit, Galizian gertatuko dena, Kastilla y Leonen gertatuko dena, horrek eragina deko. Eta egia da, eta uste dut, baita ere begiratu behar dugu kanpora. Ea, ze gertatzen den, zena horrek markatuko ditu olatu eta pultzada oso konkretu batzuk, ez soilik. Nola geratuko den, estatu mapan, baizik eta urrengo hauteskundera begira, zer diskurtso maila, eta horrezagetik oso interesgarria da. Hau da, zer dagoen, zein diskurtso maila eta zein montatako pultzadak. Hainbat aldeketak egon dira, eta gero eta pandemia, eta gero nola gestionatu egin den, eta orain dauzkagu erronka oso desberdinak, eta pultzadak hori neurtzeak oso uste dut, urte honetako hauteskundeak ezinbestekoak dira jakiteko zer mugitzen den. Beti ere eta gero joaten, edukira, eta askotan zentratzen gara hori diskurtsoan, nora jungo gara, eta askotan egiten ditugu ikuspegi makroak eta ez mikroak. Eta azterketa mikro bat eginez, eta begiratuz pixka bat, ze motatako edukiak etortzen ari diren, nik ere hor bertan ikusten dodana da, ez da bakarrik, ikusten dituzenean, orain dire zerrendak, eta ikusten dituzenean hain emakume gitzi, hor mailetan egonda, beti ere sentitzen dozu, emakume bezala, ostras, hemendik zenbat gauza egin behar diren. Baina nik horrekin beti egin duten azterketa, sakona, ez dela egon, ni zerrenda paritarioekin lauzkan nire erronka zen, eta uste du sustraiko benetako kodigoak ez ditu baloko lantzen. Ez da gauza ipintzea bai edo bai emakumea eta gizona baizik, eta ahalbidetzea, zaintza ahalbidetzea, jabekuntza ahalbidetzea, hainbat gauza, eta baita ere zer den izatea politikoa, zer den erreferentea eta zer den erreferente autoritario bat izatea. Eta horrekin oraindik ere benetan lan asko deko. Eta hortatik nik ulertzen dut, oraindik ere, zerrendak ez izatea paritarioak, eta, ez dute aipatuko, igual, emakume gehiago egotea partidu baten gizon baino. Baina hori benetan eraldatzeko uste dut eraldaketak izan behar dira strukturalak, sustraikoak eta formankuntza eta prozedura askokoak. Eta gero bestaldetik, edukira, zuzenki edukira begira, faltan bota izan dut, hainbat diskurtso, nik uspero neuenak, atera egin zirela pandemia garainan, zein garrantzitsua den zaintza erdigunean ipintzea, zein garrantzitsua den adibidez emozioak eta osasun mentala erdigunean pintzea, eta ikusi egin dana da, bereziki dana superindustrializatuta eta ekonomeria aldera, eta esan dut, ostras, zertarako, balio izan da horrelako prozedurak beti ere adibidez egon diren, eta ikusi egin ditudan moduan, hainbat edukietan oso bideratuta sistema kapitalista, potentzialista, batera, ahalbidatzen dituen hainbat estrategia, eta non gauza eusko txikitsuak direnan, eta ez dut esango feminismoa, zaintza, hainbat gauza nik uspero nituen pandemia, eta pandemiak agerian utzi egin zituen hainbat arrakalak behar ditugunak, daudezen hainbat arrakala, baina egia da eduki falta ikusi egin dut, partido ia gehiengotan.
Agian badute lotura bi alderdiek ez, izan ere batetik gehi erreferentziazko, Euskal Herriko alderretan erreferentziazko pertsonak gizonezkoak dira izan alderdia zein denez, politika hitz egiterako orduan ez nora gertzen den edo ez, ordu betez hitz egin behar duena gizona izango da ez, eta aldi berean gero hori ez, diozuna edukiaren aldetik justu ez, enpresarien gana eta ez, beste sektore oso maskulinizatu horretara bideratuta. Bai, eta guzti gainera, niri adibidez gustatuko litzaidake udal hauteskundeetan bereziki programaren inguruan hitz egitea. Baina uste dut, ez dakit, soziologek esango duten, baina uste dut herri txikietan agian pertsona, hautagaia eta programa oso garrantzitsua da, baina hirigunetan edo populazio gehiago bizi den lekuetan uste dute bestelako referentziek ere badaukatela eragina. Eta hau ere alderdiek ere badakite, eta horregatik gero eta gehiago ez dik izan duen moduan, kanpoko referentziak ez, Madrilen gertatzen dena estatuko politikak ere badu eragina boska horretan. Eta horregatik uste dut bizi garela, ari garela bizitzen kanpaina bat, pizka bat bronkoa zentzu horretan gai batzuekin ez direla udal gaiak, eta nola ez, udal gai horiek zentratzen direnean, igual batu dena nahiko zakin maskulinoak, baina bai agenda batean hori ekonomia, gai batzuk segurazki orain dela 2 urten zen dela herritarren kezken artean. Segurazki ere bai diskurtsoa oso maskulina delako eta plaza politiko hori edo normalean ere bai eragina duelako eta interesak ere azkenean ere bilakatzen dira batzuen interesak. Baina esan dakoa, uste dute zoritxarrez, edo bentsat nik nahiago nuke programaren inguruan hitz egitea, baina kanpoko politika horiek badaukate eragin handia, eta igual ere horregatik lehia horretan, gaur egun ere alderdi batzuk daudela hor palestan, eta igual EAJak ere geratu da pur bat hortik kanpo eta behar du berriro sartu olako gaiak eta olako diskurtsoak eztabaida politikoan. Eta nire ustez, horrena momentua, esan den moduan, aukeratzeko udal gobernuak eta aukeratzeko urrengula urtetan egongo diren politika herrietan, baina baita ere fiskalak eta aldundietan. Bai, ez, baina horregia da, agian ardura ere etorri daitekela, ez, nola udaletatik bozka, ez, foru hauteskunde horretara, ez, iristear da nola bozkazko galdu egiten diren, agian jendak ez doain bere sentitzen ere, gaitegia ere ez aldatu egiten da, edota ez, askok ere agian ez dute, bozka berdina ematen ez, udaletik eta foruetara begira. No, eski, foruak ikusten ditugu oso urrun, eta gero egia da, klaro, nik gainera gizarte langilea izanik, niretzako foraldunteak da oso urbileko gauza bat, eta asko interesetzen zaidan, ez da, esparru bat, eta ikusten dudana, ikuspuntu oso urbiletik, eta askotan, baina nik ulertzen dut, hau da, deszentralismoak hartzen dagoena, eta nik ulertzen dut, zuk tekosuna urbila, ezagutzen dozun pertsona, ezagutzen dozun egitura, eta eragina zuzena dekona zurengan. Hau da, zuk adibidez herri baten ikusten dozu, zuzenki ekiz gobernariak zer egin dauen, zer motatako estrategiak, nola aldatu egin den herrian, hori zuk ikusten dozu eta nabaritzen dozu eta hortatik daukasun, eta bueno, ja are gehiago daukasun identitatearen lotura. Orduan, bai, ulertzen dut guztiz, askoz, eta gero dago beste puntu bat, herria eta estatua. Estatua baita ere, azkenean, dekogu sentsazio bat, segure eta zer bozkatzen den, nork egongo diren gobernuan, ikusten dugu dagoela eragin bat gehiago, adibidez foru aldundia oso urroneko instituzioak ikusten ditugu. Eta hor, bai, egin aldezakegun azterketa da, nola sustatu foru aldundiek egin den duten lan guztiak, nik dakit, eta bertan daukadan kasu honetan nire ikasleek daukaten laneko gutxu garrantzitu bat dago foru aldundian, eta dauzkagun erremintak eta gizarte bereziki ongizate sistemarako foru aldunditik datoz, orduan,
niretzako dago sustraiko instituzio eta ongizate sistema garrantzitsu bat. Hortarako, baina uste dut ez dela ezagutzen. Eta ez denez ezagutzen, oso urruneko ez da instituzio moduan ikusten dugu eta kostatzen da. Ez da hor adibidez, baina hor bai ikusita pixka bat zer aurki alditzak egun, ea da, Bizkaian orain dela gure historikoa oso EAJ-ak markatzen da guztiz Bizkaian, eta Gipuzkoan aldaketak egon dira, orduan bai interesatzen zait partikularki, eta ea da pixka bat ikustea ongizate sistemak ekartzen dituen zerbitzuak nola antolatu eta zerbitzu berriak antera behar dira, eta egon behar dira daude hor zerbitzu sisteman hainbat erronka, ea zer gertatuko den Araban, oso garrantzitsu, eta Araban baita ere aldaketak egon dira eta ber zera gertatuko den, baita ere Gipuzkoan interesatzen zait, eta egia da Bizkaian nire sentsazioa izango da, historikoa mantenduko dugula. Ez dakizen bat urtera arte, baina historikoa mantenduko dela igual. Eta nik hor bai ikusten dodan, eta hau da, azkenengo hamarkadan egin duen ibilbidea EH Bilduk. Uste dut oso estrategia inteligente egiten ari direla. Bai, begiratzen pixka bat nola diskurtsoa, narratiba, portaera eta sartuko nituzke hor hainbat baita ere egitura simboliko, hau da, baita ere janskera, nola konportatzen diren, nola asko bidea bai, oso pragmatismora joan dira, eta pragmatismo horrek ekartzen ari dena, dalde batetik hurbileko oso hurbil egotea gazteengan, gazte orokorrengan, eta hainbat sektorengan baita ere. Orduan, horrezagetik interesatzen zait partikularki, azkenengo hamarkadan eraman izan duen ibilbide hori, nola markatuko dituen hauteskunde horiek. Eta ikusten ari dena da, bai, ibilbide niretzako nahiko inteligentea, eramaten ari direla, eta oso pragmatismora ikusi egin dugu, estatu mailan dekogu 1000 adibide, non ikusi egin dugu, EH Bildu bozkatzen, parte hartzen non lehen, euskaten, hainbat, eta baita ere, egia da, testu inguru soziopolitiko eta historikoa desberdinetan zela, egia da, eta hortatik igual mugak askoz ere gorriagoak ziren, baina egia da pragmatismo horretara joan dira pizkanaka joaten, eta horrek ekarri egin dagoena da guztiz, eta gero izan dituten diskurtsoak sozialki, hartu eta bairenganatu eta gainera eraman izan dute bandera modun, eta horrek ekarri egin dagoena gazteengan, hurbiltasun oso handia izatea, eta gero hainbat sektoren gandik ikustea haietan oportunitate bat. Eta, ez dut hitz egin hemen Euskadi, nik usteet, eta diputazioen eta foru indetatara begira, nik uste dut hor Podemos guztiz galduta deko bere. Eta baita ere hori izango da interesgarria, hemen Euskadi mailan Podemosek daukan, elkarrekin Podemos daukon pixua eta lekua. Nik usteet, lekua asko murriztu egin zaiola. Eta seguruenik hainbat herritan, galdu, nik gerketukin nire herrian nik uste dut ez dutela ia ezaterako, eta seguruenik hainbat herrietan eskaino asko, edo aulki asko, galduko egingo dituztera zen eta lekua asko galdu egin dutela, eta ja foruetan ez dugu ez da ikusten aukera bezala. Bai, ez da asko ez alderdia Euskal Herrian desagertzearen ez hori atxikitzen zeila, eta gero esan duzunaren arira ez, egia da EAJ-ari bere horretan tronuak kentzea oso zaila dela, baina ez, eta aipatzen zenunaren aira bai ez, baduela hor nor zapaltzen oso gertutik, eta badago letuta ez dakit justu gaurre ikusten nuen asteburuan Gipuzkoan zen, ez, debatea hautagaien artean, eta titularrak trantsizio ekologikoarekin lotuta zeuden, ez, horrek bai markatzen du, eragin bat egon dela bintzat, bestela ez denuen imaginatzen agian, EAJ titularrak ematen horren bueltan. Bai, nik uste gainera, nahiko paradigmatikoa dela, kanpaina honetan, izan da udalate eskundeak eta udalek badaukate eskumena, baina ari gara plazaratzen edo ari gara agendan kokatzen gai oso estrategikoak. Trantsizio ekologikoa, etxe bizitza,
benetan ereduen inguruko aldaketa bat, eta egia da, justu igual, hor alderdiek eta eskuma eskerrak hor badaukate talka egiteko elementuak. Eta hori nahiko paradigmatikoa da, izan da, udalat eskundeak. Hori alde batetik. Gero nik ere bat nator, estik esan duenarekin, ere aldundin inguruko gogo eta hori egia da horrein dela gutxatera zela inkesta bat, eta gazten artean adibidez Bizkaian, Unai Errementeria ez da ezaguna. Baina agian egon ez dugulako asmatzen oso ondo azaltzen zenolako garrantzitsua den aldundiek egiten duten kudeaketa, eskumenak, fiskalitatea, eta hori igual ez dugu, eta batez ere, barlo estrategiko batzuetan ez dugulako ondo komunikatzen zenolako garrantzitsua den estamentu hori edo espazio hori. Eta gero, amaitzeko ere bai, nik ere, Otegik esan duenarekin ez, pizkate negar edo hori, niretzako ere bai dira hauteskunde, nik udalgintzan sinisten dute asko, eta uste dut badirela hauteskunde emozionantek ere bai, eta gongo dira plaza batzuk, horrein dela 8 urte moduan Iruñan, ez, Asironek hartu zuenean makila, ikusten zen, herriaren edo herria parte baten postasuna, ez du odera ere bai aukerak leku batzuetan, negar edo ez negar ekiteko, baina, ikusteko, zeo zer interesgarria, batez ere Iruña, Gasteiz, Araba, Gipuzkoa bera, egongo da, nik uste badagoela jokua eta hori beti da interesgarria, eta uste teman barriko ere bai, pizkat ere emozioa politikari eta ere bai, sentimenduak ere bai hor jarri ere bai, balioan jartzeko. Ez da, helan dabe, eta hasi hona ipatu duzu justu zuk ez, abstentzioaren mamu hori ez, nola bai, tendentzia azken urteetan ikusi guztein izan den ez, orain honetan espero da tendentziak berak bere horretan jarraitza ez, zeri lotzen diozue horri ez, zer da, ja sistema bera demokratikoa edo lau urterik behin boskatzean fedea galdu dugula? Carlosek komentatu egin duen, justo horretan bururatu egin zait, ez da, adibidez, foru aldundien, ez da, garrantzia, eskumenak, eta pentsatu egin dut, igual partidu batzuei interesatzen zaien beste ez jakiteaz. Eta ez dakigunean ez dugu boskatzen, ez dugu hitz egiten, eta hortatik mantenduko dute haien tronua. Eta segurenik batzuei asko interesatzen zaie benetan ez jakitea zer egiten den. Eta benetan jakingo bagenu zenbat eskumen deko, lehen aldez aurretik gure engizate sistema guztiz ez da albidetzen du foru aldundiek. Guzti albidetzen dute orduan. Jakingo bagenu zenbat, ez da eskuma dekoatzen, zenbat egiten duten, zenbat zerbitzu eramaten duten, baita ere ez da foru aldundien arloan ekonomikoki daukaten eskumena da garrantzitsua orduan, segun eta zein partido dagoen markatuko dituzten ibilbideak oso desberdinak izango dira. Baina nik uste dut auratzen bateare dago interes bat, propio bat, non dakigun enean, ez da inbeste boskatzen, eta orduan tronuak mantentzen dira. Gero, beste aldetik zer hor politika gintzan eta soziologikoki pixka bat ikusita zer esaten den, zer mugitzen den, bai etago desafekzio politiko bat, modu orokor batean, eta desafekzio politiko horrik ekarri ditu ez dagoelako erreferentzia konkretuak. Eta mugak, hau da, eskerrekoak, eskainekoak, orain gauden sistema modu asko ahuldu egin dira. Zergatik esan eta azkenean ipiniko dugu komatxoan artean. Eskerreko partiduek ikusi egin dira, ez da, makurtu ikusi egin dute haien zeuskaten estrategiak nahi zutena eragitzea sistema kapitalistari. Eta horrela da, zuk joan alzara zure ez dakit, eduki super eskerrekoa, sozialista, nahi dozu, nahi pinalditzakezu, komunista nahi badezu, baina egia da daukagun, ez da, sisteman barneratuta, ahalmen oso gutxi, ez dut esango ezinezkoa denik, ezen eta bestela hor erortzen naz, ez da, askotan esaten duten, ez da, gainean, ikusten baldin badago gauzak ezinezkoaz direla, ezin ditugu egin. Baina ez, badaude estrategia, baina horretarako, klaro, egin behar diren, ez da, aldaketak asko dira. Baina desafekzio hori ekartzen dagoena da, bueno, eske berdin da zer boskatu egingo dugun, eta berdin jarraituko dira gauzak. Sistema jarraituko dago berdina. Eta horrek
Eta hor, oso ondo egin dau sistema kapitalistak, eta, klaro, enpresa buruek, eta dandana, horrelako pisu oso garrantzitsua izanik, botere maila oso handia izanik, zen eta horrek ekartzen dagoena da nortzuk dekoten benetan boterea. Eta zuk ez badeko zu da efektzio, bai, apego hori edo bai horrekin afekzio bat adibidez, ez da, politikarekin, poliki utziko duzu. Eta, dakagun sistema honekin oso zaila da gauzak benetan eraldatzea. Orduan, zertarako boskatuko dut, gauzak berdin jarraituko baldin dute. Hori alde batetik, ero beste aldetik, egia da gizarte mailan superficialtasun batera juten ari gara, ez da? Orain jarraitzen dugun ia gehiengoa dago sare sozialetetik barneratuta, eta sare sozialek ekartzen dutena, edo mundu digitalak hartzen duena da, hausnarketa gutxi eta bereziki oso esaldi direktoak, konkretuak, eta jaten direna muinera ordanetako. Oso espazio gutxi benetan hitz egiteko, hausnarketa mail bat burutzeko, eta eskartasun hori ekartzen duen guztia da, ezinezkoa da gelditzea, eta orduan ez gara paratuko eta zentratuko, zer dan edukia, zein partidu ditugun, zer gertatzen ari den, nola albidatzen ditugu marko hausnarkagorrak direnak eta bestaldetik benetan paratzen digutenak. Gero, ja, boskatuko duzu nahi duzuna. Eta horrek guztiak ekarriko dut eta fatere oso desberdinak, ez da, historikoki, zu boskatzea ez dakino eta gero ez egitea, gauza oso desberdinak ekartzen ditu, baina badaude faktore oso ugariak abstentismo horretara eramaten digutena. Zek ekartzen dagoen ez abstentismo horrek, egoera oso larria zen, eta zuk ez bazara, edo ez bodozu afekzio hori politika gintzan, lehen aipatu egin dudan moduan, mantenduko dira gauzak eta bakarrik batzuen eskuetan. Eta hor, adibidez badauz pertsona asko, boskatuko luketera adibidez partu duzu, benetan bosketan mailan oso pertsona guzti boskatzen duenak, baina, horretarako, nik ez dut egingo, zergaiti zen eta ez da inoiz aterako. Eta hori da pilota bat, non oso hori gelditzean ikuste dut, pixka bat, bagoaz hori pilotaren atzean, ez aurrean, eta hori paratzea asko kostatuko zaigu. Baina egia da, interesa dagoela hori gertatzeko. Gainera, egia da ez, horren erakusle ere, txiki batean badela hautagaitzen kopuruak, ez da hor ziklikoki ez, badira beti uneak jende animatu egiten den, eta ez, plataforma ezberdinak agertzen diren ez, herri edo ez, hiri buruetan, horren hautagaitza aurkezten ez, baina justu aurten gitxien emanda hori ez, Iruñan esaterako inoiz baino hautagaitzarik gutxien, hor bai agertzen da Bilbon ez, badela udalerririk eta nun ez hautagaitza gehien aurkeztu egin diren, hori ere azkenean ez, Bilbo ere bada anitzagoa agian jende kopuruz eta guztiz beste lekuekin alderatuta, baina tira ez, horren erakusle ere ez, jendeak agian demokrazia modu honetara erabiltzearen atzera egitea. Bai, eta nik uste bai dela politikaren egoera bat, nun balore batzuk ja ez daude altzan, hau da, lehen igual bolondrez lan egitea, ez, aurpegia ematea, zure realitatea eraldatzea, herritik eta horrela, zeukan igual balore bat, edo ez dakit nola esan, askorentzat oso garrantzitsua zen hori egitea, eta gero eta gehiago ikusten da, herri txikietan, jendeak ez duean nahi kompromiso hori hartu, batez ere gero, kontan etorri aldirelako, bizilagunekin beste talka batzuk, esfortzu batzuk, eta esan behar delako, politika herri gehienetan jende askok egiten duela militantziagatik, bolondresegatik, ez da ofizio bat. Honun horrek ere nik ekartzen duela, batez ere gero eta gehiago gogote arazoak herri txikietan zerrendak osatzeko, eta batzutan plataforma moduko zerrendak agertzen dira, modu bakarran batzorde, kudatzeko batzorde bat osatzeko herri txikietan. Eta nik gero, aipatu duzuen, abstentzioarekin, nik uste dute lehenengo faktorea dela errenta. Hau da, aberatzek boskatzen dute. Eta hori nahiko agerikoa da, eta normalean aberatzek boskatzen dute eskuma. Arazoa dago, auzo langileetan eta errenta txikiko espazioetan.
Zergatik, segurazki estik aipatu dituen gauzengatik. Segurazki, mas mediek ere bultzatzen dutelako jendea ez parte hartzea, baina gero segurazki igual jendeak ez duelako ikusten zer praktiko moduan bere boska ematea, edo ez dagolako ilusiorik. Eta nik ez dut erren kontra, niretzako klabea da, nahi badugu realitatea eraldatu aktibatzea kapa horiek, baina kapa horiek aktibatzeko berna da harreman zuzena, behar da, egon leku horietan, harreman zuzena, eta jende horrek berriro berrartzea konfiantza, eta ikustea bere boska eta bere esfortzuak ere izango duela eragin positibo bat. Bestela oso zaila da, eta gainera ikusten da normalean, udal hauteskundeetan parte hartzea txikiagoa da, gertuko politikoa izanik, eta berriz, bestelako hauteskundeetan, estatuko hauteskundeetan, segurazki mas mediek daudelako etengabe bombardeatzen, jende bat mugitzen da. Eta uste hor dago la klabe, lehenengo eta ben konpontzea lekuietan dagoen arazo estrukturala dela segurazki, errenta txikiko pertsonek hezkuntza bat izan dute, formazio konkretu bat, kultura politiko konkretu bat, eta horregatik igual ez dute balioan jartze boska hori matea, eta beste batzuk izan dutela beste formakuntza bat, beste aukera batzuk. Badakite garrantzitsua dela gobernuan daudenak bere interesai erantzutea, horregatik boskatzen dute beti. Hori da lehenengo zer egina, amaitzea arazo horiekin eta gero jende hori motibatzea, ilusionatzea eta gero jende hori izatea konfiantza egiten den proposamen politikoan. Eta hortatik aparte beste kontu bati helduta ez, justu kanpaina honi begira nola aipatu dugun hasieran ez, joku zikina, edo ez dakit oso ondo zeitzekin bota duzuen ez, ja dagoeneko hasi gara ikusten, eta hor protagonista bai izan dugula, galdakao besteak beste ez, eta justu ematen zuen kapitulu horiari nitxiko zela ez, hala ere bai udaleko azken plenora, eta baita ere ez, Eusko Legebiltzarrera gaia oraindik ere iritsi eginda ez, eta horreko astean jarraitzen zuten Arantzadiren webgune famatuak egin diren webgune horien bueltan, ez? Zer aurreikusi genezakez joku zikin hortaz, orain ez, kanpaina ofiziala hasiko den honetan? Joku zikin desberdinak erabiliko dira seguro, eta are gehiago ikusiko ditugu aste hauetan, eta ez garenaz interatzen, ez da? Eta ja imaginau herri txikietan zemotatan benetazko kanpainak eta hor bai emozionalak eta lotura, ez da? Zuzenezkoak gainera, herri txikitzen danak jakiten diren nortzuk diren nor, eta nork egin hauen ez dakizer, eta nortzuk erabili duten ez dakizein diru. Orduan, kanpaina honean, erabiliko izango dute joku oso berbeina, baina bai begiratzen pixkata, ez da? Edo zentratuz pixkata gertatu egin dan Galdakoan eta konkretuki batez ere memoria berreskurapen egoerarekin. Hor, niretzako egia da jokuak erabiliko dira, baina kasu honetan gauditze egiten atzean daudezen pertsonegaz, eta doluak, eta nola eraiki historia, eta zemotatako prozedurak eraman behar ditugun, eta hortatik Galdakon gertatu egin denarekin da berriz mugitzea, markatu egin behar ditugu ibilbidea konkretuak, eta horrekin uste dut egon behar dira gauza bat egonkorrak direnak, eta Euskadi mailan non hartu egin badiren hainbat erabaki. Eta erabakia baldin bada, berreskurapen historikoa egingo duguna non hartuko ditugu kontuan ahots desberdinak eta bertatik eraikik egingo dugu historioa, eta gure bizitzan eta historia, berriz historia ez esatearren, ez da? Gure beti gertatu egin dan eran, egongo dira posizionamentoak eta zuk egon alzara leku baten, baina garrantzitsua dira ahotsak ez mututzea. Eta hemen bagaude ahotsak mututzen, eta hori ez da lege bidezkoa. Orduan, eta hori erabiltzea gainera trikimailu modun, bertan ipintzea, ez da, hainbat egoera ez direnak horrela gertau, eta gainera, da eskubide, oinarrizko eskubide bat, ahotsak entzutea, zer gertatu den kontatzea, eta gero
bakoitza jar dezala nahi duten lokuan, zen eta hor dago batez ere benetazko askatasuna, zen eta hor bai nik aipatuko dut, nire motxilla hartuta, nire feminatzi mamanda, esaten duen historia bakarreko kontakizunak kontatzen digutela eta horrela da, bestela kontatzen badigute bakarrik historio bat, ez dakoagu referenterik, ez dakoagu atxek, eta ezin ditugu identitate desberdinak eta egoera desberdinak eraiki. Orduan, ezinbestekoa da horrelako estrategiak burutzen direnean, benetan burutu eta klaro, hori ez erabiltzea arma bat bezala, eta gainera zikintasun horri kutsu bat utziz, esan eta azkenean, badakigu danak eta nik uste dut horri buruz, emetatzea, ez datorkigula ez positiborik. Orduan, horri pintza ezinbestekoa da, ahotsak entzutea eta istorio bakarrak ez eraikitzea. Ez dela berria ez, alakoen erabilpen politikoa edo hauteskunde zala ez, zala ere ez kuriosoa zen nola, justu bainera galdaka honegia da ez dagoela Euskal Herria Bildu bera bakarrik gobernatzen ez, koalizio gobernu moduan badago ez, eta horre Usan Solo Herriako plataformako kideak zaten zuen ez zuela ez zer ulertzen, zeren eta ez, ekin bideak jarri dira martzen legebiltzarrean eta galdaka horrekin bakarrik, gero beste hainbatu alerretan berdina gertatu da ez, baina fokoa horra bakarrik bideratu egin da, eta egia da ez, kasu honetan Usan Solorekin, karo ikusi ere Usan Solok zer lortu duen azken gobernu honetan. Bai, nik uste, jokua nahiko, ez dakit, nahi duenak ikusi aldu erabili dela politikoki gai bat hauteskunde zikloan gaudelako, ez bakarrik hori, EAJak ere gauza berak induelako bere udalerri batzuetan, Aranzadik baduelako ibilbide bat nahiko legitimoa gauza hauek egiteko, uste dut, hor batzuk erabili dute gai hau, euren joku politikoa egiteko, eta nire ustez denak ez du balio politikan, eta gainera uste dut olako gaiak utzi behar dila hauteskunde ziklo lehia honen kanpo. Honekin uste dut ere bai, odola hauteskundeetan normalean programa batekin alkeiztu behar zara, eta nire uste dut ere zoritxarrez galdakaun edo PSeren egoera dela, galdakaun dituela bi zinegotzi, beraien eremun, eta da estik ere azaldu den pizka bat ere bai, bilakaera ere bai, beste udalerri batzuetan, ere bai ezkerraldean eta horrela. Gero eta gehiago, udalatezunetan, PSE dago egoera oso periferikoan, eta daukan programa ez duen, proposamen konkretuekin ez dela inora, estrategia da pertsonai bat, niretzako, gero pertsona moduan ezakin nola izango den, baina pertsonaje batzuk sortzea, iturgaitzek egiten duen moduan, orain ere dago zinegotzi bat, diskoloa dena eta egiten duela bere borroka bere aldetik, eta agertzen dago pertsonai moduko bat, gai hau jartzeko agenda erdian, baina nik uste batez ere dela estaltzeko udale politikan dituen gabeziak, programa falta, eta herriaren babes falta. Hori PSEari dagokionez galdakoaren kasuan, eta uste dute EAJak egin duena da, jakindare bai, eskumatik asko jatien ari duen, eta ikusten badu bilakaera udalatezkunetan, hainbat herrietan eta hirietan PP desagertu da, eta boska horiek EAJara jundira, badakire bai, gai honetan, eskumako diskurtsapur bat irrazionala, nire ustez, beste parametron jarri beharrean, errelato bakarra, agindu agolan izan behar da, bestea legearekin egingo dugu, ez doala inora, errelatoa anitza da, errelatoa ez da bakarra, errelatoa partekatu behar da, logika horren kontra, ari da pizka bat, eskuma espainolaren, pizka bat logika erabiltzen. Boska batzuk lortzeko, seguru. Baina niretzako ez da justo gaiago, gure herrian, ez da justo erabili behar den gaia politizatzeko. Beste gai asko, erabilitzen dira eta erabiliko dira eta asumitzen dut, baina justo uste dut honekin ez dagoela tartean dirik holan jokatzeko. Orduan, ikusiko dugu.
Baina justu ez, PSE eta EAJ aipatzen gabiltzala ez, eta beste gai batzuen erabilpenan horrere hasteko esaterako ez, eskuntza lege, etxebizitza legeari erreparatuko diogu esaterako ez, nola hasiera batean PSE ez, bazen aldeago edo ez, azkenan Espainiako gobernuan onartutako zerbait izan da ez, EH Bildu, Podemosek esan al zituenei, eta azkenean ez, Euskal Herria Bilduk Podemosekin batera ez, arindu gura zuten, bertoko aplikazioa, azkenean atzearen alde edo, ez, egin dute Eusko Jaurlaritzako gobernuan dauden alderdiek, ez, eta hor zer da berriro ere agian PSE kontratu da aliantzak sendotu egin barrituela EAJ-rekin datozen hauteskundei begira. Bueno, ikusiko ditugu nola, alde lehen aipatu egin da moduan. Ez da berdina analisi bat egitea herri mailan, foru aldundetan, Euskadi mailan autonomikoetan eta gero estatuetan. Eta bereziki daukagun, ez da adibidez, ipiniko dut, ondo azaltzen naizen, ez dala berdin adibidez, Castilla Leonengo egoera non beti dala dinamikakia berdinak, non azkenean segun eta norekin paktatu egin diren, eta badakigu ez da tendentzia dela adibidez Podemos, elkarrekin Podemos bertan, Podemos PSE-rekin egitea, edo ez da, orduan, baina hemen alde batetik herri bakoitzan gertatu egin da bere historia. Eta igual adibidez dekogu ez da historia batzuk, non bai egon diren adostasunak adibidez EAJak eta EH Bilduren artean, eta atera egin dira super txarto, eta orduan posiblea da urrengo urtean gehiago egitea adibidez elkarrikon Podemos egun eta zenbat ateratzen dituzten, zenbat aulki. Orduan, herri bakoitzan hori da historiko oso desberdina. Egia da ikusten tendentzia orokor bat markatuta dagoela, dala alde batetik elkarrekin Podemos nik uste aulki asko galdauteko egingo dituztela, badaudela beste partidu batzuk ez da, guztiz desagertu egingo direneak edo ez dituztenak ia, representaziorik eukiko, eta gor jokoa batez ere dago ez da PSE, EAJ eta EH Bildu. Eta hor ikusiko dugu, hor eradostasunen mailera begira, zenbat alde batetik aulki izaten dituen bakoitzak, eta hor dago jokua, eta gero bestaldetik haien historiko, eta herrian emarkatu egin dituzten adostasunak, ezenegonak, hori, orduan, joango bagina, adibidez, herriz ikusten, ez da, zer gertatzen den ikusiko genituzke, nora jugna aldezaket. Baina, egia da, ikustea pixka bat gehiago, ez da, joan gara, eskaletan, ez da, eta hiriburuei buruz hitz egin, da, dala gehiago orokorrago hitz egiten duguna, edo adibidez foru aldundietan, bereziki hor EAJ mugitu egin da, segun eta zein non dagoen airea. Eta Eusko Jaurlaritzara mailara begira, ez da, azkenengo pasuetan EAJ askoz ere hurbilago egon da PSE-rekin EH Bildurekin. Eta gainera EH Bilduri egia da ondo datorkion posizionamendu bat da oposizioan egotea. Zen eta ekartzen dagoena da, zuek egiten dozue hori, baina gu kritikatu eta atera aldezakegu daukagun guztia. Zen eta zuek zaudeten gobernuan. Orduan, egia da tendentzia markatzen dagoela azkenengo urteetei begira, Eusko Jaurlaritzan, ez da, agertzen diren dinamikei begira, atera izan dituzten azkenengo adostasunei, azkenengo intunpeak, azkenengo legeagei begira, egia da dagoela hor bereziki adostasuna EAJ gehi PSE. Eta PSE badagoela, batez Euskadira maila, hor ilunbean eta pixka bat amadrinatzen ez da zer egiten duen EAJak. Eta gero EH Bildu, oposizio, baina beti ere, esan dodana, ikusi beharko genituzke herri bakoitzearen egoerak eta zin izan den, markatu izan diren ez da adostasunak. Eta izan ditugu herri batzuk, non adostasunak ekartu egin dira EAJ, EH Bildu, eta ni ez dakitzen gogaratu beharko nuz, badakitala Gipuzkoako herri batean non entzun eban EH Bildu PSE adostu egin zutela, eta ondo zetorki zelako, eta horrela EAJ zuen, ez da, momentu horretan gobernatu orduan. Eta horrek ekartzen, niri bereziki oso ondo ikusten dut jolas hauek zen, eta nik uste dut
politika mailarako, ekartzen du batetik heldutasuna, ekartzen du eztabaida, ekartzen ditu adostasunak eta ahalbidetzen ditu jolas desberdinak. Hau da, ez ikustea bipartidismo bezala, baizik eta jolas horretan, eta horrek eta normalean, beti araberezgarriagoa da, gero eta partido baiago baldean badea jokuan, zen eta kartzen ditu, hizkuntza, bai, arlo desberdinak, eremu desberdinak, eztabaida desberdinak, eta hortatik uste dut interesgarria dela, beti egotea bi baino gehiago eta hiru baino gehiago asko sobe adostasun hori, ordan nik ez dut inoiz, ikusten dut beti modu oso interesgarri batean. Hau da, zer gertatuko den, herri bakoitzan zer gertatzen den, eta gero beste aldetik ez da, ea zer adostasun ekartei aldezaketen herri bakoitzean. Hor badira politiken ez erabilerak zentzu horretan ez, baina gero agian batzutan kolokan edo da herritarrei nola eragiten dien ere ez, justu kasunetan esaterako ez, etxe bizitzaren legearekin eajo eta jartzen du fokoa ez, eskumenen horretan, baina atzera, Euskal Herria Bilduk esaterako ez duzuena zen arintzea, ez da italokairua dela eta ez dela horrek gero benetan ez, zer nolako eragina dauka gugan, herritarrongan. Bai, epatu behar da, justo EAJak erabili duen argudioa eta UPNek erabili duena berdina da. Horrek esan nahi du, behintzat eskumarentzat, aberria oso garrantzitsua dela, kompetentzia, baina aberria batez ere dirua da, ez? Eskumarentzat, hori da euren aberria, defendatu behar den aberria. Eskumenak jartzen dira mai gainean, negozio baten kontra egiten dugunean. Nik, hemen bi elementu, etxe bizitzarekin, uste dut, aspalditik, eskerraren txat eta batez ere gehiengoaren txat niretzako zehose estrategikoa da. Elementu gaur egun pobretzen gaituen alimentu bat dela, hau da, alokairuan bizi diren pertsonak edo hipotekarekin daudenak ari dira pobretzen. Ez bakarrik alokairuen igoeragatik, hipotekin igoeragatik eta soldaten jitzieragatik. Orokorrean, aspalditik esan delako langileok kateatuta egoteko elementu bat. Etxe bizitza bat guztiok behar dugu eta zoritzarrez gaur egun hori izateko gure bizitzaren parte handi bat, esfortzuan eta urteetan eta horrela, dedikatu behar dugu horretarako. Niretzako da gai estrategiko bat, baina berme bakarra hori konpontzeko, bai da, egon behar da ere kalean, biztute orain izan dugun gabezia dela, kalean behar dela mugimendu bat propositiboa gai honekiko. Eta niretzako alokairuen tasazioa, ez bakarrik limitatzea, baizik eta alokairuei prezio bat jartzea, prezio duin bat jartzea eskuragarri izateko, hori da elementu bat estrategikoa. Baina baita ere, hori egiteko behar dira estatuak dituen eskuduntza batzuk. Eta zoritzarrez, gaur egun, Euskal Herrian ez dago estaturik, eta gaude beste estatu baten menpe. Hori esan da, egia da, lege berri honek bide batzuk irekiko dituela hori gero gauzatzeko gure politikoak. Baina horretarako behar da borondate politikoa eta gaur egun, behintzat Nafarroan eta Erkidegoan, gobernuan daudenak, ez dute nahi honekin politika aldatu. Hori onartu behar dugu eta berez, indarko relazioa aldatzen den bitartean, eragin instituzionaletik bidea izango dela oso zaila gauzak aldatzeko. Eta dauden praktikak udaletxetatik, oso positiboak izan dira zen urteetan, baina mugoekin. Etxebizitza politika aldatzeko dirua behar da, estatuko inbertsioak behar dira, interbentzionismo bat behar da, merkatua aldatzeko. Eraiki behar dira, edo lortu behar dira etxebizitza publikoak alokairuan, eta hori udalgintzatik egitea posiblea da, baina muga handiekin. Eta gero, aipatu den PSren egoerarekin, nik bat nator estirekin, nik uste PS bizi dela gaur egun, hemen, behintzate Euskal Herrian, dikotomia batean, hau da, badaki, gaur egun, EAJaren muleta bat da, eta horren truke,
postu, kargu, dirua eta bar lortzen du eta bisibilitate bat. Eta hori ere bai, onartu behar dugu, bere egoera zentzuretan erosoa dela. Jartzen dituen baliabidekin, igual emaitzak dira nahiko onak. Begiratuta zenbat postuak eta karguak dituen aldundietan, Eusko Jaurlaritzan eta hainbat hirietan. Baina kontran, IPSek badaki politika aurrerakoiak egiteko aukera bakarra dela ezkerrera begiratzea, edo Elkarrekin Podemosekin, edo EH Bildurekin. Orduan, dikotomia horretan badago estrategia noraeza bat. Daudela hor, begiratuta postuak, baina etengabe kontrasanetan ez implementatzagatik politika aurrerakoiak. Hori niretzako da kontrasan bat modukoa, eta uste dut hori aldatzeko behar dela ausardia eta behar dira kuadro politikoak ausardi batekin tokiko estrategiak egiteko. Eta momentu honetan nik ez dut hori ikusten PSN. Iago ikusten dut galdak hau ez, Victor Zinegotxierren estrategia modukoak nahiko komunikatiboki igual izan aldela, baina ez dut ikusten ausardi bat esateko joa. Tokian hemen, gure estrategia izangoa da, ez ingo ditugu bestelako proposamenak eta bizkate AJaren mantotikat geratuko gara gure politika propioak egiteko. Zut ikusten dela momentu hori eta horregatik etxizalegarekin dago kontraesan bat. Ez da normala, onartxa haiek lege bat Espainian, haiek egotea Eusko Jaurlaritzaren etxizasaila eramaten, eta esatea ez dutela aplikatuko, dakitenean dela elementu bat estrategikoa, da nahiko arraroa. Eta gaiza aldatu eta gainera ez, beste, eztabaida gai nagusi azken hilabeteetan izan da hezkuntzaren bueltakoa, justu uste dut orain dabilela azken matrikulazioen inguruan ez, bildarratze adierazpenak egiten, hor ikusi dugu berez, segregazioak egiteko ziren neurrien bueltan gertatu dena, bestak beste ez, agian titularra bai izan da ikastolen elkartearena ez, nola esan duen ez duela hori xauen hartuko ez nola erreparatzen diozuen honi. Claro, gertatzen dena da, lege bera ondo hartu egin behar dugu, hartu eta aztertu, bai, hor egon dira, alde batetik, ez da, legea behar zuen, ez da, ibilbidea ezinbestekoa zen berri ikustea, eta egia da datera egin den legea, ez du emango errekurtso, erreminta eta zerbitzu nahikorik dagoen errealitatea, eta bereziki aniztasunari buruz hitz egiten ari bagera. Nik azkenengo interbentzioetan egon naizena, bai eskoletan eta bai institutuetan, behar da, dagoen egoera oso gatazkatsua da eta oso komplexua. Eta sama guztia geratzen ari da, irakasletan eta hor bertako dagoen zuzendarekin eta egoera oso strukturala eta benetan egin behar den eta albidetu egin behar diren errekurtsoa, zerbitzuak, estrategiak sakonekoak izan behar dira. Bestela, egingo duguna da alde batetik euskararen kalitatea asko eta benetan galdu. Gero bestaldetik, bertan da duze umeentzako beharrak ez ditugu asetuko. Eta gero irakasleen sama oso handia da. Orduan, hori da alde batetik. Orduan, nik ulertzen dut egon direla egon diren erronkak eta mai gainean ipini egin dituzten erronkak adibidez partidu batzuk guztiz, legebidezkoak ez ziren legebidezkoak, beharrezkoak ziren, eta egia da dagoen legea ez duela asetuko dagoen errealitatea. Guztiz, inondik inora, ez du asetuko. Eta horrek ulertzen dut, hainbat partidu ahotsa igotzea, esatea, komentatzea, eta horri buruz gehiago berba egitea. Baina, horrek ekarri ginituen da, egitea horrelako adostasun, eta zen lehen aipatu izan ditugun adostasun, markatu egin dutela bi ibilbide, eta gero dago Elkarrekin Podemos, bapatean ateratzen dela, gero jaten dela, gero eta da, baina, eta askotan begira, ni askotan ez daten dut. Ez dakit, baina hau nire, ez dakit, mimor guztiarekin esan, ez dakit nor dagoen atzean kanpaina egiten, eta nor dagoen horren estrategia, ez da komunikatiboa egiten, baina nik ez
pentsatzen dut. Egiten duena ez da, momentuan dagoen egoera, ondo behatzen, hori guztien ez, eta da, bueno, orain joaten naiz, orain aporatzen dut, baina ez dago, benetan helburu batekin zen, da, hor ikusi egin da, ez da, EH Bilduk markatu izan duen ibilbidea, eta gainera nik uste dut, markatu izan duen ibilbidea, aberastasun asko ekarri egin dio legeari, eta gero badirudi dagoela hor, como bipartidismo bat, EJ eta PSOEk, erabiltzen direla haien artean elkarrekin zen, eta erabiltzen dira, da, nik nahi dotago batera, erabiltzen gara, bale, perfecto, eta da, como adostasun batera heldu egin direla, eta horrela ateratzen dituztela gauzak, ez da? Eta hor, Carlosek lehen aipatzen zituen, ez da, dela oso unidirekzionalak. Oso unidirekzionalak, ekartzen dituzten estrategiak oso unidirekzionalak direla. Bai, ez ikusi izaten diate justu menutzi behar dugula, beraz, helduko diogu beste egun baten ziur honi, mila esker behi gaurrekin izatarren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Efizientzia energetikoa eukiko dugu hizpide, bereziki etxe bizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxe bizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nondik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak